Aurrera, porque cambia una cosa, cambia. Ya no sé por qué. Pero vas a comprar. No hay. Contraseña 0. Zortzi bat, bi, zortzi hiru, zazpi lau, sei bost. Zero zortzi. Ez, 0 bat, Zero bat. behatzi bi, hori da. Quiero hacer bien, porque lo han hecho esto. Parece que las traen en el mundo de la tierra. Pero este soy yo, o sea, tengo que salir aquí, ya. Dana bakazute Edge nabigadorea. Edge nabigadorea. Bai. La. Dakita kasun, a ver. Bueno, sí, vamos a ver. A ver si la solución que bueno, seguimos esperando. Es que no hay problemas. Pero no voy a avisarlo ni nada, porque me habían llamado. Cada vez que veo que no tienen español, por favor, mira, Baina, bueno, hori, oza, edozein zalantzala, ez dakitzen, maila esperidean, bai, ez? Dut nahi ez dutena, Bai, Vale. Dana gaumarak teoritzia eta hola, posible dugu unasten, Vale. Bueno, kaixo denai, nimerea naiz, Gipuzkoako industria ingenierialtagoko teknikaria. Lehenko pixkat, jardunaldi hau kontekstuan jartzaratikan, jardunaldi hau OAP Oficinas Beratzime programazioaren barnean dago. Oficinas Beratzime da Espaini guztiak sortutako Ministerio de Transformación Digitalen bultzatua, sortutako ofizinak, eta gure helburua batez ere da digitalizazioak zuen eskuetara iristea. Ez hori ikusteko digitalizatu ditu onurak zuen eguneroko atasunean, eta nola bai enpresa munduan edo autonomoak baino mantzanete, nola posle izueten honek lagundu. Bale, orduan, hainbat jardunaldi bultzatzen nahi geha orain 2 urte, eta, kaso honetan urreixun, Microsoften inguruan, importantia hori, ditugu nahi esplikatzen, dakat presentazioa, baina, idila pixka da, tailer moduko bat bezala itia, zalantza baino bai ditue, eskuatxa, jungo bai ikusten, honek ez dit funtzionatzen, honek bai, pixkat ikusten bateko. Orduan, hasiko gara batzue, bale? A ver, ideia da Microsoft 365 ditzen den aplikazioa pixkat ikutzen hasia, batez ere ikusi ditugu OneDrive, gero esplikatuko dugu gauza bat zer da, Teams, eta gero Outlook, ideia, denboa balen badakagu, negaztuen posero ikusi beste aplikazioen bat, guaitek balen badakagu ikusi bat, aplikazioen bat, beste posore dugu. Baina, ideia bintzen da,
hiru horiek ikustia, eta azkenean da, erabiltzailean aplikazioa. Orduan, hemen pixkat esplikatuko duen gauza bakoitza zertako erabiltzen da. Egia enpresa munduan eta bat, Microsoft da, gehi erabiltzen den sarea, baita Googlean antzekoa da, OneDrive, Google Drive, dena pixkat erabiltzen da, Microsoft da gehi erabiltzen da. OneDrive zertako erabiltzen da, fitxateriak konpartitzeko askotan, baina nik sortzen badete Word bat, karo, aldaketan bat iten bae, gero lankide bat behartzen baio, eta lankideak beste aldaketa bat iten ba, mintzak aktualizazioa ez ikusten. Kaixo, pasa. Kaixo. Eta OneDrive lan iten badeu, gara egitea. Xeri lasaio. Eta xeri egiten dut, balaia danak asa. Hortik ahantzak dut ikusko pantaila logiko. Ole. Bai, gualo berdo. Ikusten dugu. Zela pixkadak dago, parton ez da, listo. Hablo con él. Lehen jartzen zegoen Gloria. Baina mantxa zidea, minutu bagoa. Konektatu lasai, gero trasteatzen dutela, así que... Bitartiaz, Microsoften aplikazioen bat, atera gari ez dute, Azkenaldian bantzun bitartez estatzi digute talteko lanak egitea. Bertan dokumentuak partekatuz, bertan txat propioan ere defendizan zer bigotzean erantzuten batekin orokorrean izakizet. Bale. Ikusitu gauza basikoa, baina, beste zalantzan una kasio esan lasai, bale? Komentzatzen zubiro pasara digizula... Dokumentazio guztia bai, emailez. Bai dokumentazio, eta baita bideoa baita. Grabatzen idea, gero, etxean portu ez ikusi ez de momenta. Ez dugu planas. Pero... Yo igual lo veo. Vale, a ver. Vale. Listo. Bueno, ahora puedo, vale, komentatuko da, esaten nahi egin, batez hauek, bale, OneDrive, esan biazute bezala gutzen ez dutela, baina, batez ere dira fitxategia, Wordak, Excelak eta konpartitzeko, eta dana beti aktualizatua egoteko, azkenean baita, askote segurua, da, nik bat progetzen badet, Word bat nire ordenagailuan, eta ordenagailuak euskatu internet batek, o laguntzen baiate o lo que sea, eta Word hori, desagertu dut, azkena OneDrive entakan abantaila hori da,
wifi batekin edo internetakin, edo zein dispositibotikan posetela konektatu. Bai mobietikan, bai ordenagailukan, baldin banago hemen urretxun, Inglaterra, no estatu batutan, ez? Hori da ondo dagoena. Edge, edo Edge, bai, Edge da nabigatzailea, bai? Ba, adibidez, Google edo zer gauza bilatu nahi honeat interneten, ba, Edge, bale? Baina da Google berdina, hau nahiko basikoa, baina importantzia jakitea, aplikazio guzti hauek Edge barruan sartzen dira, bale? Baina irakutsiko ez dut nola sartzen duen. Gero Teams, komentatu diazuen bezala, Teams egila da, gero eta gehiago erabiltzen da, zegoen, azkenean, jende asko telelanakin taola, bidea, bideo deiak egiteko, baita pizategiak partifikatzeko oso ondo dago, ez? Baina OneDrive-en balin badakat pitzategi bat, dokumentu bat, Teamsen bidez ere posible bidaki, posible dira hainbat gauz egin, kanalez berdinak, fonde diferentekin itzen, eta oso ondo dago. Eta gero Outlook. Outlook da e-mailantzako, bai. Ondo daguna da, nik Outlooken bitartez ere, Teamsera ere posible dutela konektatu, ez? Azkenean, baldin badakak bilera bat programatua, gaur behatzitan, iristen zaitalako korreo bat Outlookera, osea, dena azkenean konektatuta dago, eta asko errezten digu egia, ez? Ez bigarrean, gauza bat toki batean eta beste gauza bestean, danak konektatuta dago. Hau pixkat, kontekstuan jartzea. Bale, hasiko gara OneDrive-etik. Bale, hasiera, zer da OneDrive? Komentatu duen bezala, da la nube deitzen da, dana dago goian bezala, ordu nik edozer gauza posible ito eta gordeta benditzen duzu, bale? Word bat, Excel bat, karpeta bat, edozer gauza momentuan gelitzen da gordeta, eta posible konektatu hemendikan, mobiletikan, konsulta bat egin zen momentutikan, zukin konpartitu, edozer gauza, bale? Normalean, esan dugu bezala, oso sistema seguruak die, bale? Osea, oso zaila da, normalean OneDrive bat hackeatzea eta baina, bueno, beti posible da hori gertatu, normalean, beti gomendatzen da, gure dokumentazio guztiak egotea edo OneDrive baten, edo iCloud baten, edo Google Drive baten, bale, dena, beti, ez galtzeko, bale, hobeian ikutzia. Hori, komentagoena, zergatik erabili OneDrive, segurtasuna gatikan, zure beti babestuak egongo dira, eskuragarritasunagatik, edo zeinek posible du sartu hor, partekatagatik eta sinkronizazioa. Bale, hau komentatu duen galeno, tengo más misterio. Orduan, nahi bazuen, jungo gara, sartuko dago OneDrive-en, eta jungo pixka trasteatzen, bale? Eta ikusiko ditugu, gauza guztik, posibilidean egin gauza guztik, hor. Bale? Sor mucho bat, pasako dut, ja? Igual du, aldeazerako gure da, Bai, hori da. Hori Ikumonet gauzak hemen egiten, baina ideia batzuek ere, trasteatzen zutea metin baten, bale? Orduan, irekirenak Edge, nabigatzailea, ordena baina niko ez dute. Barkatu, ez da zure zuen. Nerea, bai. Edge ondo, baina hemen batu igual linguen instalazioa Firefoxen eta barretzen inbiarrean, ze instalo berdegun gero beste RP eta CRM-a, asko hobeto funtzionatzen da Firefoxakin eta Chromakin sistema libretoa da, orduan gomendu dute nabigatzaile moduan hobeto dela erabiltzea edo Firefox edo Chrome arrazoi horregatik. Orduan, hemen, nirako beste sistema baten da, gehien instalau, lagunen jartzen hori arrazoi horregatik. Orduan, diferentzia ondixea gongo da, edo ez? Berez die, navegatzaile guztia berdina dira, hori azkenia da, erabiltzen dugu kontsultak egiteko, ez dakit, recetas de no seke, hor jarriko dugu. Zergatik nasortzen Edge, azkenean hemen ditugu ja aplikazio guztiak, zuek posible erabili navegatzaile betela, edo Firefox, edo Google Chrome, gukai ez beti Google Chrome erabiltzen dugu.
Edge, berdina da. Azkenean da, Hemen laster markako izan sartu, favoritos moduan. hori da baina eta erakusten hori. nola egin, ez dakit badakizuen, baina hori. Ez azkenean, ondo dauz hemen, uten batzeate, bederak, ez dakit ikusten Bai, ikusten dut, lasai bai oso. Hemengo puntu txauetara anitu zen Microsofteko aplikazio guztiak. Orduan egia da oso erresa dela bilatzeko. Osan ez dina, Firefox erabiltzen bazute, perfecto. Gero, aplikazio hauek posible ez dute deskargatu ordenagailuan, baita posible dugu ikusi, denbora ematen badugu. Baina ez baina gauzute honek deskargatuta seguru aski ezen, hemen eta materiak dutenean baten zaten, vale? Así que, baina bai, osea, azkenean nabigatzaile guztiak berdina dira. Nahi bat erakutsiko dizuet, nola favorit esan gorde, akzeso errexea aukitzeko eta listo, bale? Eta gero jakin hori egiteko oso errexea bat. Utema nahi dut, OneDrive-era, Bueno, guatzen dena bat egitea, hola ikasten joateko. Guatzen behar puntua gauetara, eta hemen nahi dut, OneDrive ikatzen dugu, bale? Orduan, nik egunero OneDrive-ara erabiltzen badet, egia denboa ez galtzeko búsqueda OneDrive, pues leo dure directamente pestañita hori. Nola egiten dut hori? Bi aukera daude. Bat, posible hor goian fijatu eskuineko botoia emanda, eta hemen, anklar pestaña, ematen badio, OneDrive hor gordetzen. Excela sartzen zen bakoitzian, baina hemen ustuz dutela hor klikatzen dut, eta ja OneDrive-a horretan. Beste aukera bat, markadoretan gordetzea. Nik ematen badiot, itzartxo honi, zakit esan ez zuten danak, itzartxo honi ematen badiot, hemen daukat aukera jartzeko, lehenengo izena, nik OneDrive o lo que sea, eta hemen ematen badiot listo, bai, hemengo markadoretara juten gara, hemen ja gordeta utziko. Hau azkenean deitzen da akceso fácil, bale? Ez duk esan duzuna, egia da, enpresa munduan eta lan munduan azkenean aplikazioa ikasera ditzen die, beti bilatzen egon barria, gordeta utzitugu, eta listo, bai? Adiet, beste aplikazioak gorka eban bade. Hemen goian eman klik, bai? Eta adiet, bain gordeko dut, bat dakit, adibidez, Outlook. Orduan, Outlook, e-maila, erabiltzen dugu denbora guztian. Orduan ingo dutena da, fijatu, bale? Hemen, anklar pestaña. Eta orduan ja, horokiko. OneDrive kasu nahi edo. Baina Outlookea, eta orduan klikik beti hor gordetan. Ez dakit, nera ez egin proga abertzen zuen zen dituten, baina, nonek ez daka misterio askoik, bale? Orduan, hasiko dira, nahi bat OneDrive ditutan. Nik egin dut, alako OneDrive paretsu bat, hemen, agiantzio dakazute premiuna, bale, nireakak hemen gratuiteria premiuna normalean baukera gehiago ematen du, baina, egia esediko ditara, nahi bantzeko adiera, bale? Orduan, Humo da ikusten pixkanaka, OneDrive-ak ematen dizkigun, abantaila guztiak. Zartu hartu dut edana, OneDrive-en? Bai. Orduan, Bai, izan dugu, Hemengo ona da, hori, lehen bezala, etzen bezala, OneDrive-en, nahi bali baitzion guatek juntimzera, hemen eman, eta baita berriza, aplikazio guztia ditut. Hori, egia da oso dago, denbora egratzeko bat, kontakide egiten. Orduan, guazen pixkatzutea gauza guztia. Hemen goian, ditugu artxibos, nik duten artxibo guztiak gordeta, sortan lau Word, bai? Hemen, búsqueda, nahi bali maet, bali madakit Word batek deitzen dela nire hoi hartzala maet, batako zezkit, nire hoi hartzabalitzena duten dokumentu guztiak, eta gero tipikoa, konfigurazioa, nahi balin badeu notifikazioak aldatu, kasu hortan normalean, konfigurazioak ez dikutu behar, ez balin badeu zerbait egin notifikazioak aldatu, normalean ez dikutu behar. Orduan, hasiko gara, nola sortu OneDrive-en dokumentu bat. Posibilia bi gauza egin. Zuzenian imaginatu, nik Word bat nahi balin badet, posibilia hemen sortu eta hemen lan egin, OneDrive-etika, azkenean Microsoft Word da beste aplikazio bat eta dena lekuta dago, edo bestela posible ordenagailuko Microsoft Worden idatzi eta gero homea sartu. Bi gauzak ikusiko ditugu. Orduan,
Nahi eskatu jate, nire egin bat ez du informe hau, ez? Crear o cargar, vale? Komenta duguna. Hemen izkinean, bakaztetez bat, vale, bakagu. Carpeta, carga de archivos, carga de carpetas, eta gero informen hainbat komunikazio, ez? Documento Word, libro de Excel, presentación de PowerPoint, bai? Sabrana. Nik nahi balin badet, zerotikan egin dokumentu berri bat, egin behar zunioke documento de Word. Vale, niriko zain dokumentu horri itzibide, eta bilak zuten nien, hasiko nahi hemen, nire lanak. Hemen nago, zer nago? OneDrive nago, bale? Hemen, idatzen eten guztia momentuan gordeitea, bale? Beti interneta baino dakagu, ez baino badakagu, peligroso, bale? Posible dugu, dana galdu. Hau da, Word normal bat, bale? Hemen dugu. Nahi bali baet berdina, Excel berri bat egin, zerotikak, berdina, zuten nahi Excelea, eta Excelak bikotek. Beti, ikusten interneten hau, ez da inda berri bat bikotek, baina dena, OneDrive barnean daude. Zarako nahi duzu esan, esakun mozten. Bale, ordu. Hau die, dokumentu berriak sortzeko, baina nik nahi bali badet, ordenagailuko dokumentu bat igo, imaginau, asesoritika, bihatzutela emailez, bat, fitxategi bat, Bakumarko nuke, carga de archivos, bale? Carga de archivos, egiteko zait, nire ordenagailuko serbidorea, ez? Nik esan ze, igonatu, bakitzeko, eskriptoriora dide, eta egonatzu Word bat. Adibidez, edo zer gauza. Adibidez, hau. Eta zuzenean, egoko zait honea. Zargango karatu bat hondo. Kargatu. Eta garbeni dagoela horretan archivos. Leher, zenbi bat. Baina ikusten nola ordenatu dokumentazio guztia, porque hori izaten da normalean zaila. Eta hemen bakar, bai? Orduan, bi aukera, jakin dezazuen, edo zerotik hasi, edo ordenagailuko zerbait igotzia, bale? Orduan, uten bada berriro, hasierara, honea, hemen ditut nire dokumentazio guztia. Google Drive, OneDrive edakan honena da, pixkat antolakuntza, bai, askota ditu, hainbeste Word, hainbeste Excel, gero, jatzatala oso zaila dien. Hemen, niko minatzera begira karpetak itxia, bai, imagina. Nik, ez nekuten badai, denak karpetan gordetzea, gero, mailu bat ez dela, karropakin, pixkat txukuntasuna eukitzia, eta hala, gero bilatzeko erresago izatia. Orduan, karpeta sortzeko, guten ez, hemen, mas, karpeta. Eta orduan hemen jarriko da, ez zerrakik, prueba. Orduan, nizkokean karpeta bat. Karpeta sortzen zait, eta ja, hemen dut, karpeta guztu, hemen txakak, prueba. Orduan, nik aukera dakat, karpeta honetan, ja, proba honekin, dakan dokumentazio erlazio guztia hemen sartzen, bai Wordak, bai Excelak, edo zer gauza, eta hainbat karpeta sortzia. Nire karpeta egin barrezu, konpartitu zure lankideekin. Ez azkenian, kontakerila da, bakoitzak bere karpeta itia, gero dokumentazio guztia egotea hor denak duplikatuta, azkenian sentidua dakana dena konpartitu eukitzea. Kasu hontan, nik aukera dakat hemen, konpartire ematen badiu karpeta hori zuzenian, nire lankideekin konpartitzea. Hemen jartzen bade, zure e-maila, itxoen zuzenian, Outlookera, gero, ikusiko dugu nahi dena, esan ez, nireak, txategi bat konpartitu dizu, onartu, onartzen baditu, zuzenian ja zure OneDrive-en gordetzen zaizu, zure lankideak sortu du fitxategia. Orduan, momentu berean, posible ez dute bilak, batea dokumentu horren barruan lan egin. Incluso Word batean, nik aldatzen badet zerbait Word batean, zuzenian ikusi moduko aldaketa hori.
Galderak, bai. 100.000.comarekin partekatu diteke. Dena, edozein korreo. Bai, Gmail, Yahoo, enpresa zuria da ingenieria.eus, edozein email. Bai. Momentuz, zalantza hori, ez dute? Momentu honetan? Ez. Partekatzeko aukera dago, edo emaila jarri, eta zure emaila jartzen bat, zure emaila izan dezu, edo ez dela kopiar binkulo ematen badio, egiten dena da kopiatu esteka, ez, imaginatu, WhatsApp ez bihatzizu, imaginatu kalian nago, ez, okindegia, ez, nire abiari behar bihoztu, Josuneri fitxategia, ez. Nik ematen badio kopiar binkulo zuzenia, baita WhatsApp ez, abiatzen dizut esteka, eta egiten zaizu OneDrive-eko fitxateri, bale? Insisto, beti interneta eduki behar duzute, bale? Orduan, beste aukera batzuk baita konpartitzeko, nire azkenean iniziora juten baiak, nire azkenean nire dokumentu guztiak, ez? Konpartitzeko beste aukera bat, hemen, zuzenean, ikasuna zertletxa honi, posible ez dute konpartitu, eta zuzenean ja konpartitzen da, eta zaigu mezu berdina, edo estela, 3.8 eman da, bai? Zuzenean baita konpartitu. Bale, haude, hainbat aukera konpartitzeko. Orduan, hau egia, inizioa, nahi dut artxibo guztia, baina de forma desordenada. Baina nik jute naiz, honea, karpeta esontara, bai? Hemen lehen esanakoa, aldaketu karpeta guztiak. Bai, hemen, gomendagarria benetan, editza karpeta generikoak, inkluso karpetan barruan, karpeta gehiago. Ez da, imaginatu. Astelena, asteleneko zera guztiak. Bera bezala, imaginatu, errezetan barruan, ez dakit, asteleneko menua, asteartea, eta horren barruan dokumentu guztiak. Beti alako eskematxo moduan ukitzia, bai? Orduan, gomendagarria jutea mis archivos, eta da, nik jute baina andoain, karpeta. Baina hemen ere beste karpeta bat sortu. Nola, lehen bezala, ematen bai plus bati, sortzen dut karpeta bat, arbiot, andoain behar. Karpeta bat, karpetaren barruan, orduan, sortu zai, andoain andoainen barruan. Hemen azkena, erakusten egiten da, bidea jarraitzen egirean. Eskemaren bidea, ez nire dimokin naiz, mis archivos, karpeta esontara, mis archivosen sartu naiz, 2025 andoain, eta karpeta horren barruan sortu dut beste karpeta. Eta nire dutena da, orain, andoain karpetaren barruan sortu Word bat, bai? Orduan, plus, documento de Word, eta hemen, andoain, informea, zuzenean ja, gordi diren da. Ni nahi bali nahi bakarrikan konpartitu baita Word da, zuzenean eman ematen dio konpartir, eta berdina, zateko zegu mezitxo hori konpartituko. Baina, karpetea konpartitua baina badago, ateko zegu ja zuzenean, karpeta horren barruan, nola, bez, andoain informea. Baina, endakabuz, jarraitu dugun bidea, mis archivos, andoain 2008 karpeta, karpetaren barruan andoain karpeta, andoain karpetaren barruan, borda. Ideala zer da, nik karpeta konpartitzia zuekin, eta horrela dakazute akzeso guztiak danea. Karpeta guztietara, Word guztietara, dana. Eta orduan, ez da ezer galtzen, eta dena galtzen da ordoian. Zarantzak? Hau bakizurak dutzen. Orduan OneDrive-en, ez bain duzu zarantzak, zer nahiko horrexan dela, gero gila da, hainbat aukera behar egiten ditu, baina, nik uste dut zaguz, gara eixen. Gura itzaguzten, bizkuliatiko. Mis archivosen, Microsoften ezin da ordenatu zenbaki, ez? Karpetak ez dira ordenatzen da. Ni adibidez daukat, atzakitzen, bi, eta hori daukat nire... OneDrive. Bai. Orduan ez dira berdin ordenatzen. Osea, nahi bali ez ordenatzeaz numerikoki
ezin da, ez? Jarri bako zinioken numerua izen nahi. Osa, adibidez, karpetai bat eta gero karpetaren izena. Bestela ordentzen ez duzu alfabetikoki. Claro, vale. Claro, lehi abertzen zait, bat, eta gero ama, eta duzu, nombre. Bai, zertifurrengoa bat eta gero, 0 bat. A ver, Gauza bukatzen mazera ez duzu berdina jarraitzen, sinila da bi puntu dena egitu asuntzen. Ez berdenaz. Horregatik da? No lo sé, no da. Fikatzen bat patroian, piramid dena bat edo sondana berdina edo dana doiekin, edo dana puntuekin. Zazpinean identifikatzen dizu izen guztia. Fikatzen bat ikusi bauzu patroia, aldatzen zaizuia gidoia jartzen diozu momentuan. Hemen hori berak esan duen ez garria da, nahi bali madegu karpetak zebat orden maldukitzea jartzen badiogu bat, punto bi, punto hiru, punto, horregatzen zaigu horrela, baina importantia da, inkluso espazioak eta dena berdina izan dira. Nik antzen baten, bat punto, bi gidoia edo bat espazio punto, orduan aplikazioak ordenatuko dit bera nahi duen bezala. Baina nik beti jarretzen bade, estruktura berdina bat punto espazio izena, bi punto espazio izena, ordenatuko dit zenbakiaren berdera. Nik uste hori dara, bestela gero ikusiko dela. Hori da. Baina bai. Azkenen, konpakeri horiekin, une nahi darratzen zaitu, totan igual, jokatzen du karpetaren dazkar, eta ez forzak, ni pizadiet eta gero dago 20. posizioa. Vale. Oain ikusiko dugu, ez dute Outlook erabiltzen zuetuekin behin dela? Vale. Outlook, nahi ez da Outlook aplikazioa izan Outlooken barnean, posible sartuta email bat, enpresako email bat, edo Yahoo bat, ez duzkertan izan behar Outlook.oroseke, vale? Outlook azkenean da, aplikazio bat, emailak horretzeko eta emailak bidaltzeko. Baina nik hemen, esleet integratu, nerea@gmail.com email bat, vale? Hori, aratzen gabe. Orduan, hemen berritze, honek lehen esan dugun bezala, azkenean dena dago batera, ez? Hemen, nahiza izan una bandeja de correos, hemen azkenean bat egin baita, edozein momentutan, con un acceso fácil bezala, Word bat irekitzeko, Excel bat irekitzeko, sartana dago lotuta, vale? Orduan, hemen dago, Outlooken, inicio, vale, bandeja de entrada, hemen, dena spam zela dara, ez? Hemen ditut email guztia, eta, kasuntan nahiko simplia, korreo berri bat, korreo nuevo, berdina, emaila posible jarri nahi zaizan Outlook bat. Gaur egun azkenean, ez dut behar Yahoo.es, Yahoo batera bidaltzeko lokesea, email bat, niko ere esaten nahi, normal emailetan, porque askotan gero ez da spam gehiago daude fikatzen bazatez, enpresa pila bat ebiatzen du, normalean bidaltzen nahi zute email bat, email berri bati hau da, nik zuri ez bai zut inoiz bidali email bat, eta bidaltzen nahi zut asuntoi gabe, segurunik espamera funtzezu. Oso garrantzitsua da beti asuntua jartzea, asuntuan gauza arraroak ez jartzea, porque algoritmoak hola dira, eta beti hori, asuntua jartzea, eta gero ja, bilera despiraten. Baina hori askotan merkatzen da, jakin ezazuen, porque guri incluso, enteragoan baita igual askotan emaila dira, eta ez dut jaso, eta spamen, ez? Azkenian, inoiz ez bali maidoztu bidali pertsona horri asuntoi gabe, Outlookak esaten du, no es de fiar. Azkenean, sospeitoso, o bat pare, spamera jun, eta pertsona sartzea, ike bea si es spam, o no es spam. Baina hau beti izaten dut, porque gero askotan, que hacen ya indicado, y nadie se entera de qué ha enviado, qué le han llegado, orduan hori, garantitza. Gero ez da informazio gehiago, hobeto.
Orduan, bale, oso hemen ditugu dena, orduan, juten batera, hiru barritara hauetara, a ver, email normal bat, vale, borradores, elementos enviados, archivos, nahi zutena gutxi da, oain, askotan, hainbeste email bilatzen ditugu, hemen baita egokiena dela, OneDrive bezala, emailak karpetetan gordetzea, ez dakit erabiltzen sistema hori dizuek. Karpetan gordetzea emailak. Ez baina, Hori interesgarria, ze askotan, adibidez, egunero, zenbat email posta dituzu bidali? 15, 20, barbaridade bat. Eta askotan die, hainbeste jenekin ditezu, hau da, imagina, postalari helburuko, hau da, proiektuan, hau da, subentzioak, edo zer gauza, ez? Orduan, dago sistema bat oso ona, dara karpetetan gordetzea emailak. Orduan, nahi galez mehatea, nerea, ipen ez dakizenekin proiektu, imagino, N proiektuaren inguruan, orduan, Ibari makar N karpeta, putenek zuzenean N da, eta hor postu ditut borde N-ko inguruaren email guztiak. Hori oso sumo dago. Nire erakutsiko ez nola iten da, eta horrela baita email guztiak pixkat, eukitzea pixkat ordenatu. Nik horrekin, derecho bat, Bai, karpetak edo etiketak gomendatzen duzu. Nei gehiago zaitzik karpetak, bilatzeko errexago dalako, baina etiketak ere posible dituzu. Etiketak ere dituzu ezuek. Nik ez nuen galdetu behar ez. Bai. Nik bai, baina igual lehen garai bateko Gmailetik metorrelako eta Gmaila noitu nintzen nola egiten karpetakin esentzialako sortu horrek izan dira, Etiketetan izenak poso dituzu jarri? Bai. Bueno, bai da hori zaukera bada, poso dugu ikusi. Gu normalen, zure lehentasun arabera, galdera zau kuriosidadea. azkenean, helburua berdina da. Helburua da, emailak, eukitza sailkatuak, orden batekin ez. Gero askotan baita, emailak azkenean oso garrantzitsua dira, askotan gordak Eta horrekin lotuta bat, gero hori, ni beti eukitzen desa lantza. Karpeta sortzen dezunen correosetan, zer gartzen duzu? En correosen, karpeta bat, ese tema, correos enviadosetan, eta karpeta bat en correos recibidosetan, beste karpeta. Oain erakutsiko izan. Vale. Ingo proba ikusten. Oso argi ikusten azkenan da, OneDrive bat bezala ikusten. Orduan, guazen idea, zeari, bai? Proba da, máquina, dirutela email pilo bat, cada uno de su padre y de su madre eskeman bezala, Orduan, nipuk eman ez. Vale. A ver, segundo bat. Archivo. Y putillo jartez, bai, ez baino... Vale. Ez dakit ikuske oso txikia egiten, vale. Orduan, ikusten dute, hemen egiten eta hori, nire emailak, vale? Eta hau da, hori, tuk zen dutuna, bandeja de entrada, correo no deseado dara spam, borradores, elementos, hau da, email normal batek, menua, Orduan, nipuk emana izenea, hau da nire emaila, oap@outlook, vale? Hemen, ikusten zuten, hemen 3 puntoetan, crear carpeta nueva ematen dira, bai? Nire kartzonetan, eta karpeta dituzuko. Crear carpeta. Hori, batzen jartzea. Bat proiektua. Bai? Bat proiektua. Eta hori, dakit ikusten ezun, hemen, emailaren barruan, sortzen da karpetatxo bat. Bat proiektua. Orduan, nik aurrera dakar, imagina hauek, email kuston, xertzen bi email hauek, proiektu horren inguruan bide, Orduan, esaten dut, ikusi imagina, otakatu hain denbora, irakurtzeko email horiek, eta ez azteko hor daudela, esaten da, lau bat proiektua da, gordeko detor, eta igual egunaren amaieran, ikusi dut karpeta guztiak, eta jutenek erantzuten Orduan, nola sartzen dut email bat, karpeta baten barruan, aukera errexena da, enkitea emailai, eta arrastatzea, karpetara. Bai? Eta hori, hemen ikusten da, bat proiektuaren barruan,
email bat, dakar, hori jutema ez zuen hona, hemen putuz sailkatzen proiektu horren inguruko email guztia. Bat nita, beste bi proiektua. Bi proiektua. Eta bez, aputen da, ordenatzen. Hemen, suposatzen baina, sortuta numeroa komozet ordenatzen, mediko, hori ere, natin. Orduan, puten naiz, a bandeja de entradas, dutela email guztiak, zaten, Josune Gabiron, hau da, bi proiektua. Komputera zonea, ja, horretak. Horrela, ja, email guztiak ditut super ordenatuak, eta hori oso zenei askotan apean tiro bezala, liatuten naiz, eta hori posituzioki milioika karpeta. Zuk esan bezuna lehen, etiketaz, baita hori posible da, etiketak gure, etiketa sortzeko, Utema nahi formea, Kategorizar hori da. Orduan, horregatik nagoetzen zuen, hemen, como dibes, kategoria tal, gero zu sortzen zuko izenak inez. Berdina da, egia da, etiketak sortzean zuriet bakite megola gorda ezkizun menuan. Zagartzeak bakoitza bere etxartotik. Hori. Karpetatzuna da, baina gero nahi proiektuta amendako da. Nola konversazio eta gordetzen duten da kotorra. Agongo dau, baina egia da, eta ez dula gordetzen menuan. No tienes tan acceso rápido. Berak ez da, etiketak sortzia, eta imagina, kategoria azul, baita berdina, proiektu bereko adie. Nikoni baten badio, berak ikustu duna, ez? Zuzenian ebetarde kategoria azul, marko bandeja de entrada zirenkora, eta benako baterak bizizkiten, kategoria azuleko guztiak. Baina, gero goizan klasifiko zeik etiketan arabera ere. Filtrosen, ez? Hori da. Hori da, ohitura kontua, azkenian berdin duera batera egin edo bestera, baina bai gomendagarria da, emaila askora gehitzen bada ez dute, noski, zere lan munduan, beti eukitzea, pixkat baita ordenatua, baina bai, aukera ere hori ondo dago, incluso posible dezu, proiektu baten batuan ere, hainbat eta diferente hori. Karpetak egin dituzunean, gero zara erortzen da guztira eta zuin behar dezu sartu, o egin dezakezu zuzenean karpetara erortzea? Ez, porque azkenean zuk filtratu behar dezu email hori sartze proiektukoa den. Gure azkenean zu bilatzen baiatzen email bat, hori bekez izte proiektu da sartu. Gero bai, karpetaren barruan, posible ez du bat, kendu edo beste karpeta bat mugitu, baina bai dukun bartzea sailkatzen eta klasifikatzen proiektuka. Egia da hasieran, zerotik arrazten mazara, pixkat lana da, baina gero nahi automatikoki atea egiten zait. Eta ez bakarrikan ez dutenak irakurri emailak, incluso danak horrela ja, batzakit, eunikan urte batera, nahi baldin baiat ikusi, imaginatu, kateniko presupuesto bat eskatuko nora aurreko urte, juten naiz, karpeta katerin, eta horrekat gordeta, email guztiak, hilo guztiak, ez presupuesto guztikin, eta azkenean ondo dago, egia, buska jartzen badezu, imaginatu, katerin, azkenean, email buskarren arreko zentitu, ja email batek bali badaka la palabra katerin, eta basari dugu, gero, bilatzea da, posible ez du pasak kriston denbora pila. Modu ontara, bakutentza karpetara, ikutu zuen baita email, eta lehen esan duguna ikuso karpetaren barruan, imaginatu ez nik proiektu batean, hemen hitzeiten dut 5 pertsona ezberdinek. Hemen aukera hona da diet etiketak itea, imaginatu, zu posibilitatea izan urdina, zu bihatzen baiatzen beti email bat, sartuko ezut bat proiektuaren barruan, eta gainera, jarriko ezut etiketa urdin bat, ikusteko zuzera da. Zena zonea, eta berdin da, kategorizar, kategoria azul, eta bero posibilea ez duzen dut, maialen hori beste. Hori ez, egiten dutena da, gobernuna, ¿verdad? Igual Josuneari izaten. Igual, supuesto Susana,
proiektu baten, igual baten baino, Bai, hori da. baina igual berarekin izaten duzun harreman guztia, karpeta bat. Utsenien, dauka. Bera mandatzen didan mezu guztiak, ni karpeta bat dauka. Baina zuzenen sartzen da karpeta horretara. Orduan, hori Hori zen regla, hau luketza Horrez, igual bidatzen dizu bat, ez da konturatzen, eta karpetara joan eta zu irakurri gabe, ikusi behar duzu, Eta diskursoa da bai, horrekin baina Josunek eta segun hora doazen karpetak aldatzen dutu alfabetikoki, orduan arriskua dela asko kieskero urre duten dela. Baina adibidez, boletinetako eta e-mailak jasotzen ditugula, gaur komunikazioa Gipuzkoako boletina. Arreglak sartzen gozunea, erabat irakurtzeko adianak edo jana lehentasunezkoak automatikoki sartzen dira eta beti kontutan kita hori, posible zula, ez, ja, nik horregatik izakit aurregi ikutzeko, balbi edo diru. Amaia, adibidez, regla egiten bazun nagorekin bihartzizun guztia, gautu ez ordea asea delo karpeta. Bai. Eta bakarrik info, bera igual beste bide batzuk erabiltzen dut, baina nik beti ateratzen regla batekin bakarrik info@. Ez besteekin. Batzutan ere, bestela suposatzen dut ez da regla jartzen. Pues nahi dut da egin, horren no sé qué recibas, 50 emails todos los días, baina pasa posiko ez hidrogenera esatu, baina eske azkenian hau da proiektu hau zeitzeiten ari zait sobre hori oso zaila, tipo ez du jarri filtro de nombre eta baina bestela edukiaren kasuan nebizka komplikatu dut zaita, bere beti hori pendiente egon behar duzu, nahi guazu karpetara, posiko dut irakurri. Nik beti gomendatzen dut bai dela bandetan zelan jartela, ez dut sarkatzen dutia. Eta egia da, beraiek izko dutena, posiko euki karpeta pila, zerkitu berak, baina eski hori ere OneDrive eta toki guztan ebertatzen da. Hainbeste karpeta egiteu, ben garrantzitsuna, balin badakazu, alfabetikoki leatuta, baina eski hori egia da. Eta aukerak eta komeni da, ez? Danak ez izateko zerren oso bera. Zer harkatu? Igual karpetak beho erauki baldin badaukagu ondo dagoela, baina asko sortu espero, igual zerrenda hori alfabetikoki oso urduko leikela orduan. Nik normalean 10 karpeta baino gehi ditut ikutzen, bestela, esan nahi, eta azkenean, nik uste garrantzitsua dela sailkatzeko moduan, sailkatzea generikoki, no yendo a tan específico, adibidez, nik egiten proiektuka, edo posible ez egin oso pertsonaka, baina oso karpeta generalak izatea, eta gero bai karpetaren barruan, posible ez bilatu, eta askoz espezifikoagoa da, errexagoa da, zera hori, euskera hori. Baina, bueno, azkenean hemen garrantzitsuna da, gero bakoitzak, nik agian horrela egiten lan, gero beste batek, aplikazio batzuk, aukera ematen dizun, edo lan bat gure egitea, edo bestera. Garrantzitsuna, konpartzeko oso horrela dela, gauzak bilatzeko oso erresa diela, eta baina ikusten dut ja badakazutela zuek aukera, erabiltzen dela asko, que sois más expertas que yo. Agurreko taldetutu nahi erantzuten erortzen dianak gordetzen ditugun bezala, enbiadotara junta gorde, ez? Baita berdinak, edo ze. Sortu karpeta enviados eta sortu karpetan karpeta recibidos. Naiz eta karpeta zentzu berdina eduki. Nik normalean berdina eduki. Berez enviados o recibidos, gero incluso, aunque yo te envíe ese hilo. Berdintan gorde. Bai, porque nik utemaek mandu, dial bali maizkuri email bat, utrezunean ikusten zu. Bai. Hemen goiak. Emana itxorkatu, en esos enviados, ¿vale?
Imaginatu, Iñaki Zaiak, imaginatu dut zela, da proiektu batean. Zerilla da bestela, me parece un poco lío. Ya. Enviados, tal, que aunque yo te envíe, luego me vas a responder, Ya. eta gero ya es una conversación. Berezik, karpeten zailena da, hori da, osea, estrategia hori eukitzia, ze gero ikusi duzu beste izugarrizko lioa. Osea, yo Nikola eukitzia karpeta bat, naiz izan enviados o recibidos, o no deseados incluso, O sea, esan eten, da, mi caso tan no deseados, emails deseados, o sea, recibido, basatzen, utena izonean, correo no deseado, eta dice, tak, eta esatzen dut hori. Eta hemen kasuntan antzamo ditu, quieres seguro, no sé qué, nik, berez hori, ez dakita, adibidez, nik bai dut email batzuk egin duten asalkatzen karpetetan, porque die oso informalak, alako, orun kasu hoitan bai, bakute eman naiz, biali bali maizute zuri email bat, eta horrengo gune naiz akordatzen zaituten, bakute eman naiz guiados zure izena jarri, eta irazun erabertu zait. Baina berez, berdin du bestela. Nien itzaldi hauko baina esaten etena, zuri errexeago iten bazaizu hori, eta hola bitu baldin bazea, azkenean nire aplikazio batzuk aukera pila bat egin Orduan, incluso gu ere elkargoan, nik egiten modu batera, bestak egiten du beste modura, garrantzitsuna da, fitxategiak ez galtzea, beti horreotea, eta denbora ez galtzea ez da, aurkitzen, gauzak duplikatzen, denbora hortan ez galtzea. Hoi da garrantzitsuna. Eta bere ikuso, positutu jarri, favorito zen, eta konfalot, bat ez duen egiten baita, email baten, baina ikutu emanait, email normal batera, manejaren bada, ez email hau. Nik ere museoet jarri, baita markar, baten badiot, zen baita banderatxo hau, email oso garrantzitsua dalako, eta imaginatu, jarriko banderita, zuen ez dinteak uruen, gaur bai, irakurri barret email hori. Ordu guten ez, gaur guten bagat filtrosearen izan dugu bezala, tu puedes filtrar por todos los marcados, eta aplikatzen zizu markadoko email guztiak. Nik ondo baitet email oso garrantzitsukin oso urgentekin, ez? Hau baita nahiko aukera, hemen azkenean filtroetan baita, ez filtratu nahi duten, incluso no leídos, los que son para mí, me menciona, hau ere oso dago. Askotan email baten nik esan @josune irakurri dugu, nire irakurri dugu, baiten nire apartzen ba, dukute maizen hemen menziona, nahi menzionatu dira email guztiak. Igual askotan, partiate kopian email baten, baina netzako dugu ez da garrantzitsua, baina menzionatzen bai arte nik irakurtzeko. Eta dukute maizen menzionez, ateako zezkik, menzionatu dira email guztiak. Eta bazatu, ¿Cómo da daiteke, ilimitado? Ilimitado. Karpetetan? Karpetetan, bai, jubilatu. General, ez dago, ez izan bat email gordetzen nahi duzu, saltate dizu. Hemen egia da, tiene almacenamientos. Hori bai, normalean, bai Outlook-at, bai Gmailak, dutu giga limitatuak. Normalean, egia da, gaur egun estandarrak, que no son de pago, tengas que pagar un extra, son ya. Gomendagarria dago. Bat izango. Hori asko da, baina bai, ez datu balik badakazi, email bat, egin nula 15 urte hola, erabiltze detela para todas las cosas las que me suscribo, gauza pila izetik, orduan bai, saltatzen notifikazio bat, klasak eazen almacenamiento, Gaur daukaz aukera, pagando X al mes, baina gaur normalean, bai gomendabara enpresetan, eukitzia almacenamentu handia kontratatuta. Baina, segurazki bat, zutera bat. Guk enpresakoa eko, transitifuko eta usuario bakoitzak tera bat esango nuke dala eusatu zikizte. Eta gero, hoi eukita, duzuki, 1000 karpeta, 1000 email, zentzu hortan, ez da barazoi. Ez da, ordenagailu baten azkenan ikusi diferentzia dela, ez? Imaginatu, ordenagailu honek
posibilitu duki izatik gero gila ez. Orduan, hemen errexago da, oso gero nik gigagadoretzen banaiz, ez da interneten ez dela kontrolzio oso horreixa da, jasartu behar dio beste sistema bat, iClouden eta barazkenean, batean hasten maet nik kriston zera pila zeratzen, por €1 más, baina. Hau de hecho, dute mazate konfigurazioa postreko dezute ikusi. Zuen, en general, dute mazate honea, nik dut ikutsitze bat ekipa ikusi. Zehazki baino, metera bat ekin bakoitzak, jaten ez. Metera bat, Aquí tenemos que tratar un proceso de discusión. En general, Sin más, o sea, jakite como... hau, me gusta, gaiaren erdigu. Horrela zela, talare baita, gehatzen eta dena almazenamendu gabe notifikatzen dituzte, ez da gatuko batera, sin recibir. Bai, ez dakit hau duken zarantza gehiago dakatuen, zerbait jakin nahi zuten. Ni regla horren esatzena, ez dakit, regla hori, Filtroarena? bai. A ver, nik egia ez dut zegoen filtroarena, ez dakit norbait nahi modak esplikatzea, filtroaren nahi dela. Niko ez dut nien, filtroarena. Izango da, reglas, reglas. Regento Morres, Reglas, gainez, por agregar una nueva regla, baina da lehen comenta unas son reglas muy, o sea, puedes poner condiciones, pues nombre, email, hori ez da, si contiene una si palabra, hori da. adibidez, segura duzu, adibidez, garapenetik goizero jasotzen ditugun mezuak automatikoki karpeta batera jasotzea, holakoa bai, asigne un nombre, jartzen dizu garapen, adibidez. Eta bigarrenen asignar una condición, eta hor ja sartzen duzu de kontaktu horretan, bigarrenean, nunde jasotzen duzun, jartzen duzu horrelbidea, eta hortik datozen danak, gero hirugarren pausuan ematen duzu una acción. Pues mover a tal carpeta. Eta orduan ja berak automatikoki eramaten duzu horko informazioa dana. Ebenoniko hori, oza, kontuzibili behar da, baina izango zan, un email batera, honea, eskuniko zer eman, eta hemen reglas, o crear reglas. Atzera hartu, momentia Pero porque ya tienes reglas creadas, yo no tengo ninguna regla creada. Claro, todo lo que lleva la palabra administrar es para administrar las reglas que tú ya tienes, o administrar emails. En mi caso, con la etapa una regla bat, Bai, horregatik da, eski pentsatzen du. Hoi bada, esago da. nosotros una regla bat, guardar, hau horrebete, mila, hau atatzen. Tema de zonea, horrelako proiektak zuri ez. Bai, nik hemen daukat mover todos los mensajes de no sé qué elbide a nire karpeta batera. Orduan, gutxetan jasotzen duen boletinak edo zerbait errepikako dana edo, eta gertzen zaizu gero, sin leer, karpeta horietan zema duzkazun. Hemen hori, ikusten zute, ondo da, baino, nik hartzen bat, imaginatu, que me filtres, siempre y cuando lleve la palabra X, claro, igual, zubiatzen behar filtrat hitz horrekin, baina berez hitz hori ez dutun behar proiektu hortara, nahi zuzenean proiektu hortara mangoi, gero postia bizkat popurri. Neri, hori da, proiektutako gauzak eta dira,
saioa da, baina edo pertsona Pertsona boletinak eta guztan Hori bai. dana, horretako adibidez Hori bai. ona da. Hori bai, baina bestela, porque nik uste que es mucho más como cualitativo bezala, Bai. o sea, tienes que pasar más tiempo, baina bai, igual zu asko bilatzen baitziazu, esate, honek bilatzen bai, pues que me vaya directamente a, bai, baina hori ikusten dute, sortean, jartzen zigun kondizioak, oza, nahi izute, oso dira, si estoy en copia, si estoy en copia oculta, no estoy, o sea, incluyas un todo, o sea, oso generala dira. A ver, si queda palabras clave baita garapen jartzen dut. Garapen, ibero bateia garapen intza bat badaka, cuidado, igual gero posible ditzen, hombre, baldin badaka gero ditura, egunen amaieran, karpeta guztiak zutsunakoa, karpeta guztiak errebisatzea, hor bai zenbaki handako zaigu. Bale, hemen ikusten behar zute, karpetetan, nintza dikanak bat hau, porque dakat email bat irakurri gabe. Publicidad. Bai, segun zuat, Aurra dutzen bat horiek, segun. Bueno, hemen akontutu egibar da, eta zorietan, bale. Bale, beste zalantzan bat, Outlook inguruan, egitena admiratzen zau baita, kategorias. Hau bai, ez. Hau erando. Bale, nahi batzeko zuzenea Teamsera, edo nahi haute nariketa proba bat egiteko. Nik uste oso expertak zatela. Expertak Bai, Blokeatu daitezke, detengo. Blokeatu daitezke, Imeia? Nola blok... bai. Gure regolazio, ondena bat Horreketan ez dakit, Gaina askotan igual, norbait idatzi email bat, eta 5 minutan deitu bidez. Si no, me ha llamado su ya vaya por acá. Ya, pero jendeak ere emaila edizio lakaso. Hay un poco de todo. Vale, orduan ikusten bat dira, ez da beretan agixatu, bale? Oain egatzue, nik abitxatuak Teams ikustia, baina expertak daten Teamsen, bai? Teamsen, Teams esatuko gapixka, bai? Ele esatakoa, denbora daka, orduan, balimat aplikazio bat ez dakarratzuena ezagutza asko, da ikusi nahi badezue, Excel balima da baita, dugu ikusi, bale? Vale, pues Teams. Hau, ikusten nahi zonean, nik matematiko puntu hau emeatzen como los más aplicaciones más usadas. Me ikusten nahi todas las aplicaciones alako perfil, Microsoft aplikazio bezila, bale? Esan alde, zila bat. Osa, eske edo zertarako, diseinatzeko kalendarioak, editoreak, similakak dute pilo bat. SharePoint es, ¿listatin mejor? Nik ez, porque SharePoint da den dago. SharePoint da, zidatzen. SharePoint o PowerPoint? SharePoint. Osa, normalen, hauek ez die, posibilu zein instalatzeko, gana gainan ziteko baino, gauza guzti hauek interatzen. Es que nik abaita zauke. Nik abaita zaukatzen. Hori badako zau. Bai, nire gore konditzen bidetzen gara bizuatzen. Bai, 3 punti, horregaitze puntito eta egiten dut monsu, bai. Horra ez da, hiltzen zagetan. Proba, porque... Ja, ez zaukatzen. Beratuko dute, baina... Guztia badaukagu. Bai, baina ez da egon. Ez? Es que jute maldin batzea más aplicaciones osautzen da. Ya está. Bai, hemen, más aplicaciones honea, normaletu buscar partidatzen zuen eta ja menatatzen. Partidatzen menatatzen. Todas las aplicaciones. Ez du proba egin aberratzen zuen berez, ez du, oza, bere esan dut, natzozen batea edotzen aplikazioa mote ektepikan hemen duzu aplikazio guztiak.
Orduan, igual egia da, dena izunea, Baina beste osin nabigatzailetik, adibidez, OneDrive sartuta gaudela, behatze puntitoetan nalaka. baita, porque azkenean interneta, osea, nik Googlea jote naiz, Chromea bai garratzen bait, Edge, edo, markatzen bait, OneDrive, azkenean, internet da, osea, incluso bidazioa, nik jote naiz, Google Chromea, nik erabiltzen duten nabigatzailea, nik jote naiz zonea, es que era implicada, sin duda. No sé lo que es que tengo mucho discusión. Vale. Mira, tú te vas a enseñar baita, hau da Google Chrome. Hau da, hau da Google Chrome. Bai, jartzen bat hemen, OneDrive. Funtzionia baita, OneDrive, osea, lo que está viendo. Gustarse o egitea sesioa estudiaita da zaude, bale, osea. Voy a sartzen identificar, gratis, inicio sesión, ahí está. Eta Google Drive ikasatzen. Bai, horrela bai. Dira. Baina, zuk adibidez, zure OneDrive adibidez, badaukazu X nabigadoretik laster marka bat atera eta markadore bat erokoran, berdin-berdina da. Hori sakatzen baduzu, hartuko zizu horrako pantalla. Bai, eskorruz da iristen duten, baina gero ez dut. Hemen en las aplicaciones puedes montar, bestela dago beste bote bat más aplicaciones. Eskatu hori, aurra hartuko dira, da Microsoft, da guztiak. Vale. Osea, azkenean hainbat okitatik hartu zuten. Incluso mobiletan, nahi eta zuek euki iPhone bat o Google mobil bat, osea, internetan, posible ez. Osea, bere izatu beharko zituzte iniciar sesión eta baina guztioi, baina, osea, txenean, dena internet. Vale, Teams ikusuko dago orduan? A ver. Podría dar su opinión, Teamsekin. A dar su opinión, Teamsekin. O sea, jartzen zait, cargando, baina ez dakit zergatik. Osea, número bat zaizu hartatu? Igual, bidaltzen diate, Txat bat. bai, txapat, sartzeko bidea batean, eta jartzen zait. Cargando Teams, eta ezin da. A ver, nik egia zerakazu aplikazioan edo interneten sartzen. Adibidez, baldin baukak nire korreon bidaltzen duten zeara, batzutan sartzen naiz. Baina, zuk ordenagailun aparte instalatu dakazu Teams aplikazioa? Ba, seguro ez. Ez que hau askotan gertatzen da, justo horreko nire lankideari ordegitaion Teamsa usatu zenean internetez, osea, espainita bat irikitzen, edo ez dela aplikazioa zuzenean gorreta, nik eben adien gorreta bakar Teams aplikazioa ordenagailuan. Egia da, balin badakaztu ordenagailua eta azkeneko aktualizazio gabe batzutan ez kompatiblek. Orduan askotan ez duzten, nire lankidea ordegitaion, que no era compatible para hablar y habilitar el micrófono y no sé qué. Orduan behar sartu hartu beti internetez. Horregatik balitzen dizu, aplikazioa deskorratzen. A ver, jarri Teams eta jartzen dit aplikazioa. Bueno, seguro que sí. Online. Si es la versión. Bai, zuk aplikazioa dakazu. Bau ikusi beharko da instalazio. Bestela, ez da izu funtzionatzen internetetik funtzionatzen. Navegatzen bidez. Hau da aplikazioa. Orduan, igual, hau beto kentzea. Ez zertan kendu, sartu posible ez zuzenean interneten sartu. Zugu primazera bidea dakatu, Bio, primatzea hanea, eta hemen, janteko dazio, eta askotan hori, ordenagailua zarragoa hain bada o lo que sea, bat tengo aktualizazioekin ez dakazte ikusi, pues nina hori da.
Deben probar el proyecto. De hecho, Zuri, me iba a decir ¿quieres conectarte a este meeting? Página, tal cual es Betty. ¿Quieres abrir la aplicación o seguir en navegador? En vez de seguir en navegador, habría que hacer tu pauta. Nik normalean, gomendatzen por navegador, esate dutena. Balimakazu ordenagailu berri bat, ahora ez zora zureko iziko baino. Balimakazu ordenagailu bat zarragoa dena, y no tienes la última actualización, askotan zaila ginen ez dizu. Eta justo horregan nanti bat egotan zaio. Vale, beti jornada. A ver. Nik aplikazioa dakar, ez dara zuik ematen. En momentu que me des problemas, interneten sartzen ez, eta ikusi dezu, ja sesioa irekita dakazu. Berdina, bueno. Eta, emailua dituztezunen beti galetuko dizu, mezu opción baino, ¿quieres conectarte mediante app Teams o seguir en navegador? Eman seguir navegador, eta jaiko zaizu bezaita berri bat. Vale. Vale, orduan, hau da Teams, nik hemen, egia da, nahi bazue, zure explikatzen dugu, baina bezala igual zuen zalantzeak esan, nun beharrezten laguntza gehiago da posible dugu hori izan. Baina, bueno, a nivel general, vale, Teams, tratar de paralizar Teams da halako una mezcla entre WhatsApp, vale, porque azkenean dia chat zuzenak, ez dela, zergatik azitzen WhatsApp, eta askotan igual, nahi baldin baiot, eta nire lankidatik galetutan, email bat ez diotien, ez jo masiko, eta ekaixo aitor, posibilizatu esan azkarra bezala da, bai, WhatsApp noletza, eta gero da, es una mezcla entre WhatsApp y Zoom. Zoom zergatikan, bideo deiak iteko, vale? Ondo dago baita, porque dakagu kalendari bat, pensu gai ikusten. Orduan. Chatak, vale, hemen ditugu bi aukera, bueno, nik bai, como aquí no tengo amigos para chatear, dakagu, zuzenian, nik zuei agregatzen baizuet email bitartez, hemen agregatzen zaizkit, bai, izan duzbila, egia bat, personan ez dut digitima, bueno. Adibidez. Chat. No, ez dakit. Adibidez, chat hau ez, dakit zer da, proba bilera. Dantzunean kaixo, no sé qué, tal. Nei Teamsetik anafurtzena da kanalena, ez dakit erabiltzen dute, los kanales. Ez? Vale, hau oso dago, zergatik haso. Imagina, gugea 15 enpresa batian, eta nik posiletzukin nintzen, eta bat. Baina, nik nahi bali maetzorai komentatu, zukin, bi aukera daude. Bat, posible de reanchar con vosotras tres hitz egiteko gauza beraz, eta ez zuki egiteko lehenengo zukin eta bat, edo bestela posible dugu baita, hemen berdina, bali magaude, imaginatu, proiektu batean, posible dugu sortu kanal bat, bakarrikan proiektu horri, hortaz hitz egiteko. Oain ikusiko dugu nola egiten hori. Orduan, tema de chat, emeateko zaizkit, recientes, individualki zenekin egiten ere, baina, guazen egitea, imaginatu, mandigutela proiektu berri bat, eta proiektu hortan gaude 4 pertsona, eta sortuko dut chat bat bakarrikan horren inguruan hitz egiteko. Bestu zertarako ez, bakarrikan proiektu horren inguruan. Orduan, hemen juten gara chat, kanales, a ver, no sé qué ciclo parecido. Vale. Un tema de comunidades, ¿vale? Agregar canal. Kanal da, hori, sortzea, chat bat, hainbat pertsonekin, baino tema diferente inguruan. Ni posee euki un canal, un proyecto, un canal sobre, yo qué sé, para hablar de ardillas, para hablar de lo que sea. Agregar canal, eta hemen asignatzen dut, ze pertsonak egon baduten kanal hortan. Hau da, hitza bezala, como un grupo de WhatsApp. Zakit, estudiando. Baina, komunidadea sortu horretik, inbez dezu diseina o enpresa o zartzean. Ez nada. Hori ez da sartutazio igual Teamsen, ez? Baina, zizera ez zubitzen da. A ver. Nire pekulio. Gero aldezun berri egin hori, krear kanal,
Canales, casi me acuerdo, vale. Eta nuevo canalen alda? Bai. Menciones, conversaciones. Ez, ala, eta abajo, eta nuevo canal. Gora, vale, bai, nuevo canal, bai. Eskerrik asko. Vale, me voy a Bai, Lehenengoa da, abarkikoa eta jartzarekin kontu eta nik ezin dut. Da, bere garaian hori berdea, Berdea da, bai. Berdea da gorrien. Berdea abarkik sortu zigunean 365 den enpresa, hori sortu zuen, eta abarkik dau, abarkik komunikazioa. Eta bestea, Bigarrena da, zierrek sortu duen xerritu. ez da gari ona, Nago bizkarra. Panikor kanpon ikusi zaituzte, baina bere hemen WhatsApp kanalen. Bestetik, batza horretan gorrizkan, da, xerreko dut, eta hortik eztetan mazarrean bizartzen dut, han batzuk dut, Horiak ez binetan, porque no se spokenak, Hemen ez Bai. Eta mindfulness egitean ere non berendik eta Gero errebisatuko dugu, bale? Baina... Esako talde bat orduan, da, sartzeko Bai, hori da. Osa, incluso, kanal bat balin badakaztuteia ikusi edu gasa. Hori da. Hori hongo da, baina gero balin dugu nahi bat proiektu bai, kaskotan ikadidez, lankide batekin, posizioz egon pertsona ezberdinekin, proiektu ezberdinetan, ordu, makinatu, proiektua,
kolektibo ekonomistas ere proiektua ez dakit zer, orduan, hor, ikusteko bat ere, orduan, berriro ingo, bale? Ikusteko. Bueno, ya, Eta gero garatzen aizukin, gauzak isatzeko, bale? Orduan, hemen esan duguna, hemen hori aukera, txat bai individualak edo baita konpartituak, individualak, uste du, banaka hola iten, WhatsApp-ez bitartez, edo uste du txat bat, 3 pertsonakin, baino, sin konzepto, bezala, eta da, 3 pertsonakin, edo zer batzutarako izan. Jo, gero, beste aukera da, en comunidades, crear un canal, ¿vale? Junto más comunidades, ¿ven? Agregar canal. Orduan, hemen jarriko dugu, Ugasa kanal. Vale? Ugasa, hau da, como crear un grupo de agregar. ¿Zer eskatuko? Vale, mila sortu ez. Vale, como no hay una canala, ¿ves? Tú me has oportunidades, hemen gorokotek ja, kanal hori, o ezagite, inglés baimakatute bat txanen jarriko dira. Orduan, nik oantxe bertan kanal honetan nago bakarrikan, vale? Ez da binor. Imaginan izatu batera, bi lankide kanal honetan, porque proiektu berean gaude, vale? Como tú maiz hemen, hemen esukila begustatu dugu, invitar a miembros, vale? Guretuko nahi zonean, hemen, izena jarrita, jabertuko zaizue zuen negaztuen frogagin, Jogurten da jarri nazite, alartuko dezue jatzunean izena. Hemen berdina den bezala, depositazuk bere emaila jarri, edo bestela hemen, zuzenean, bilkuloa kopiatu, eta email bat bidali, kaixo, kanala sortu den, hemen bihatz testeka, sartu, eta jazta, bale. Bi aukera, ikustero esago da zutien, ikutat miembros, y bueno, baita atera hori errepatu. Orduan, kanal honetan, ondo dago, porque bakarrikan posibilea egiten proiektu honen ingurun. Osa, eski berez ezak zen ez, osa, gara posibilea bakanala borratu, edo incluso pertsona berriak sartu, ineatu txata, osa, edo zer hau. Nahi ez ditugu, baina kanal diferente. Bat proiektu ezberdinetik, bai. Fitxategia konpartzeko ere oso zuzen dago. Ez da ez duten Teamsan fitxategia konpartzeko. Batzuk bai, proiektu konkretutan erabiltzen dira. Bai, hau, bueno, kanalan argiratu zizue, hau. Denak, aukerak aztuek kanala sortzeko. bai, baina jo, gero galdetzen dugu gehiago gauza, ez? Ja badauka, ez da berdine. Nik uste mal eman izen metik, ez nuevo canal. Bai. Eta gero me tengo que seleccionar una. Claro, porque ya existe el canal. A ver. Badirudi hau da, Oasan masi miembro. Claro, porque zuek azute enpresa kontuaki, hori da. Orduan, hemen ugasan zaudete X pertsona. Selekzionatu barrezu bat, eta gero horren barruan kanala sortu. Eta hemen izena jarriko du. Oasan, froga. Adibidez. Eta hemen deskripzioan berdina izan dut. Osa, dituzue bi, nik uste dut zuri gertatu zaizu, porque dituzue bi kanal handi bezala, nik uste hori da gertatzen zaizuna, gero horri. Bazutu zuten adarkiko egin zutenen eta bestea da itzeak sortutakoa. Igual horregatik da gaizki juten zaizuela edo... Es que mana diogunen, digo, no? Bai, hor jarri dugu WhatsApp ja hori da, ez hori nahi nuen. Pagina egin behar dugula beste bat. Dago como proiektu hori egiteko. Zua, Ivana, izuen?
hori da gratuito, eta gurea da zuzen. Baina ere, Claro, es que no era gratuito, ¿eh? O sea, pues he buscado aldatu, eta nik komentatu una, porque dicen hau, froga moduak, o sea, zuak azunen de pago, te da muchas más opciones, cambia un poco. menua ere, Menua pixka bat aldatzen da. Cargar cama eta Si haces un canal es aquí por la derecha Nuevo equipo, jartzen dugu. Piensekin, libre fluxuak Y claro, ese canal igual necesitas un equipo para hacer ¿no? Espera, kasu que serías toki, ikusten inguruko hartu da, komendatu beste kalor baten sartuta. nuevo equipo. Nuevo equipo. Canal es más o Vale, claro, no necesitas un equipo para tener un equipo. Vale, yo creo que tienes que como crear pues... Esan posten talde baten, eta honen barruan ere, Yo dena inai berdinekin. bai, baina dauzkazu talde desberdinak, bai. Orduan, niri hona gonbidatu zuten, eta ni hona nahi sindikatu orduan hemendik dauzkaten actividades, o Ez dira egonatzen horrak ez daude, ez daude konditzake, nire aparauda bezala, eta zuzimei berdonek emazatzen. Kanales hortan ez dugu gero, txapaketak kanala, aunque hago, o sea, cuando yo creo un canal o una comunidad, yo solo te puedo poner como lectora. Bueno, ahora no tienes funciones de crear. Igual horrean komunitate horren barruan, acceso duzen zuek. Hori da, igual berak zertzen badaka zioa estaré solo en la historia, pero no para crear nuevas... Seguro, artístico, estará administrada eta seguro katera zenean gratuitoa toda bat dena
Más miembros eta orain agregar. Amaiak egon duna, zuain, baina ugasatik ez. Igual etxeatik eta dauke. Askotan igual nahi gabe. Ja, bai, eta... Bueno, pues baina hola pues esto lan egin, azkenean tú vas invitando para un proyecto a quien quieras. Ez da ugasaren barruan, eta ugasa proba Nik, bainikin dut, hain zurekin, zurekin jarri dut. probatzen eta pixka bat. Beste, a ver, nahiko kontrol bakazu, Txoko. Para quien txoko. Bereko ekipoa zaudetan da, baina gero WhatsAppak eta Ateatzen fungo naiz.
También, yo soy más vieja, baina. Baina, kuria daude. Ona idea. Eskerrik asko. Es una formación. Quiero ajutentar.
Porque no estaba yo, porque si igual pensabais que se lo tiene una zona que la puta la querían pues sale vale mejorado pensado de que viene, ya le he dicho. O mañana vamos a mantener estas para cualquier pues vas a buscar las cuatro para el hecho de si no te importa, yo me quiero y te da la Bueno, es para Birbadare behizatuta pues pertsona berean sartu, Osea, ja, sortu empleo universidad. Eta por internet oso bueno, pero óptica mugitu batzea. Está quedando ella.
Aquí te salen los finales a este año. Zagarreka dena jantzi ez. Este kanpoa. Ja, pero con que gates. Baina bai hori bat Hiru puntoi. Vaya pinta que están dando las putas días. Tendría que venir ahora. Va, Bertina, pues no, eso tienes que darle a Talanta gehiagola, ya que no te he dicho ni para descansar. Pensando que el harto la A ver, en el Aquí ves todo lo que se ha comparado dentro de ese tipo de... Lo subí desde aquí. Para lo que es más tipo chat. O sea, es para enviar directamente a una persona o a un grupo de personas. O da más tipo... Vale, ¿cómo vamos? Cámara en medio. Ay, no. Ya pienso coger. Vale. Hori está más rico. Prefiero ganando que Estela... Vale. Pero azkenean sesio luze hauetan, eta pixka deskantzatzen bai, ez pixka deskantzatzen dugu,
Darle lasai. Ya, baina, bueno, tenéis nivel, ¿eh? O sea... Sí. Bai, tenéis todo súper ordenado, todos los archivos, todo, joder. Vos tomas tú, Berez pentsa, azkenean, erabiltzen gauza basiko. Azkenean dia aukera guztiak. Ja, plana, nivel pro. Baina, bueno, egunerokotasuna. Eta gure igual gizona ez da sopletan. Simplemente duzen lekutetik sartu alizateko lan Nik ere uste, zaila da, ohitura jartzea, porque nahi batzutan ordean ez imagina, sortzete Word bat nire ordenagailun, eta gorretzen eskriterioan basateko, erabilizoten asko, hor ukitzeko. Ja, baina, eske ni igual bihar gaixo bari manago, o bihar bapaten ez bari manago, dokumentu idesan, karo, gero beste pertsonak zerotik anik. Nik uste, garrantzitsua da, kambio txipo egitea, esatea, bai, barren nire ordenagailuan, dago ertzen. Gero eskerra da, gero asko zerro esango da. Ni hori, orain izan zen alkarguan, batena dugu hor, ez dut inbehar dena zerotik, lehen, navegatzaileak eta hori, bakoitza beria, eta baina zu favoritos konpartzen duzu, eta imagina, ni portatila dozkiraren etxean lanen izten du, eta etxean, ostras, hori nola da. Hori da, jasartzen zea. Zure txeko tipirez, generatzen duzu, horretan usuario batekin, Dale junteta dut, azkenean hola da. No existía esto, dena bat ordenagailu, baina, claro, ordenagailu buskatzen bat daizu, o tenías un disco duro, lehen aintzutana, baina, claro, en behar zen un disco duro, eta el disco duro se puede perder. Claro, lo peor que te puede pasar es que te olvidas la contraseña, que al final, si sabes a qué email está conectado, pues creas una nueva contraseña, es lo peor que te puede pasar. Es la qué rollo ahora crear una contraseña. Baina, tu esaten, nik askotan baita, begoal plantilla zen dut, hau nola, eta notorutan ekan bilera hau eta Teamsen sartu, etxeko ordenagailuan, mobilak eta hori errexak. Baina hori, egun instalo behar dugu eta RP horrekin gomendioa da hobeto funtzionatzen dela Firefox eta Chrome. Eta Chrome ezin da ireki gure enpresako kontuakin, Microsoftek ez duzten. Bale, porque no ez email bat. Baina, email-antzako edo... Navegadore hori eukitzeko ja, ugaseko gauza, normen deke berdezu Gmail batekin ez digu aukera. Gmail bat sortu bat. Osa, gero posible ez du vinkulatu Gmailakin, baina Gmail bat, da, navegadorean, eta gero norbaitekin konpartu berdez badezu ikusten, Instaluen Firefox eta hemen laster markak oso nire etxetik ez que azte buru baten ez noia portatila eramat, ez ditzen irekitzen hori, zaila da kaptxik aldaketa egitea, baina gero behin hori jaitzen, baina ez da, ez bai, ez dute, ja. Vale, bueno, hemen Teams kontua, hori, pixkat ikusten dugana, tenemos que ver lo de administradora eta hori itziarekin ikusi dute, baina ikusi dute, bai, komunitate baten barruan, ikusi dute sortu kanal bat, pertsona ezberdinekin, incluso kanala jarri pribatuan, baina horrek ez ikusteko, batik anaztian gauzak, que son confidenciales o lo que sea. Baina bai, ikusieten den arabera, daukazuten limitazioak zituzten, non ez duzten sortu komunitate bat. Saia daude sortuak, baina bai komunitate baten barruan, kanal bat sortu edo chat bat sortu posible ez dute. Siempre y cuando el email esté asociado a email. Ez da Teamsen erabiltzen duten kalendarioaren
aukera. Dakite, erari ez duten, edo igual ez dudakazun kalendario bat aparte zean eguazan. Aukari ez bai, guk normalean, incluso kanpoko enpresa batekin, edo nahiz da elkarrekoa izan, normalean bilerak nahiz da online ez izan, bidapena dugu bidarik inzutikan. Hau oso ondo dago, askotan nahi baina bidea presentzialki eta zaituzen, bueno, bai, nik hemen sortzen badet, eta bidatzen badiot, email, beste enpresarateko pertsonalatik bere emailaren bitartez, itxiko zen konbokatorio bat, eta bere kalendarian gordeko zaio, egun hontan, nakartu bilera bat pertsona honekin. Hori ondo dago, porque gero bestera askotan, nik enekan apuntatuta bilera genekala, ez? Eta hori adibidez hemen txinzakitari edo horizoketik berdina da? Berdina da, bai. Siempre cuando está asociado al mismo email, Hori da. Nola egitea, me batue azkar ikusko, nahiko horrexan, bale? Ordu, zintu emazate kalendario, benezkerazan, ordu, hemen, lehenko podemos ver bizpas. Hemen baita maniak, daude jendeak nahiago gula ikusi bizta semanal, nik nahi gana ikusi. Venga, gaur abenduak bat da. No da hilabetia, duten banain. Bai, jarri. Gratis. Vale. De aquí. Vale. Bueno, si tenéis de pago, os tiene que dar la opción de mes. Vale, como tengo gratuito, no me deja. Bueno, vamos a crear una nueva reunión. Vale, semana laboral, semana y mes. Vale, orduan, crear calendario, agregar un título, prueba, vale, hemen, imaginatu, baldin badakat, enpresa externo batekin, jarri beharko nuke bere emaila, vale, jarri dut bere emaila, segunetan izango den bilera hori, nahi askotan ubikazioa jartzea gustatzen zait, porque askotan ez dugu banuntza, batzen bat zaila zekinean ikuso posiertu jarri Google Mapseko esteka. Eta hemen, imaginamos dut hori, presentziala da, baino, bidaltzi ez dut hau, zurek kalendarian horretzeko eta Así que eso, guardar. Bueno, me deja porque no invitaba a pero me queda, vale. No sé ni qué día queda hoy. Vale, ya hemen gortu zaiko. Hau ondo dago, porque pertsonai iritsiko zen komunikatoria bat eta bere kalendarian gordengo zaio. Naiz eta presentziala izan, nik askotan, horari ondo dago, olako nahi ikusten, ze bilera duten, ze utxu nahi duten igual lana egiteko aparte, nahiko ondo da. Zuk esan giazuna, zingizat nahi alduketik ere gordeko zait eskatu bilera hori konta duko. Eba naiz. Bez? Sinkronizatuta dagoena, dena Microsoft, eta lehen esan dakoa, nik mobilen ere baldin badakar, sartzen nahi Teamsetikan, igual dago supermerkatuan, ez dugu kanekan bilera eta sartzen nahi, bale, ordu hontan. Ordu nik hori. Nik askotan, gomendatzen dena da, nahiz eta online ez izan bilera, askotan, incluso, inor gonbidatu bat, nahi ez dut gonbidatu, askotan igual gauzak nezako sortzia, zakite, incluso, konzentratu, informea berute. Porque hartzen dut, ikusteko. Baina bali makatu instalatua, badena dutze gordetak. Eta gero, sartzeko, obviamente, sortzen da esteka bat, bideo deia egiteko. Hemen hau, importantia, hasieran, si no éramos no permitir, lehen baita lanzio bat ikabiltzaion, ez ditzaiola konektatzen mikrofonua eta kamera. Pero nik behin bale baino, no permitir, imaginatu,
o sea, garrantzitsua da, yo no sé, imagina, ez gaude hemen. Yo tengo problemas con la cámara. Sartzen bazate navegatzaileetikan, bueno, zuek erabiltzen dute Firefox, navegatzaileetikan, konfigurazioa ez duzu egin behar zuzenean hemen, baizik eta navegatzailean. Vale, porque al final la configuración es del navegador, no de Teams. Hau da, solo si entráis por el navegador, Baina, bueno, nik uste zuen kasuan, entrar directamente de la aplicación. Y bueno, aquí te tendría que ir la configuración del navegador, ¿vale? Y también ya, pues, tendrías que ir accesibilidad y micrófono y vídeo, ¿vale? Si os da algún problema. Vamos a ver. Vale, vamos a intentar actuar lo del calendario. Vale, claro, actividad da cualquier cosa, o sea, edozer gauza que os mencione lo que esanik imaginatu, bilatzen baitut zuri mezu bat txadatik kantaztu jartzen baiazu idatzi beharrean, reakzionatzen baiazu emotikono batekin, me va a actividad. Es un poco como cualquier actividad que te haya mencionado aquí, o incluso, gonbidatzen badizue baita bilera batera, Damian, badazu ikusi emaila, lo que sea, ateako zaizu hemen, bolita bat batekin, eta horra ateako zaizu, no sé quién te ha invitado a una reunión, ¿vale? Hau izango zen, para que tengas actividad. En actividad, pues saldría aquí como todo lo que has visto. Teamsen es la que se nola gustatu aquí, aparte de todo lo que hemos visto. Vale, a ver, berez ninekan prestatuta 3 aplikazioa, ez dakit idazten ikusi aplikazio bat, konkretuki edo zerbait bereziki. Ni aktibidad horretaz nahi zailatzen. Teamsen bat, bai. Igual es una opción. Hori, sartu bertatik. Kanpainoa da. Zuen Teamsan zirentzat diferentzia, ikusizenei lo de la opción del mes no esaldia. Azkenean, duen hobia da. Bai. Arkin zaizu? Ez zaizatzen. Ez zaizu sartzen? Gusak, ni iten dela mi modutara gehiengoak uste bezala bat fetik eta bestea derrifen. Eta fetik asaltzen zaidana, derrifenen zaita asaltzen. Eta egongoz balira gauza batzuk bateratuk. Beratan ez guztiatik. Derrifekon sartzen nahi zen, entu esan. Egungo sesio? Bai, kodeko atxukuten, Una cosa más ya me estoy tratando más que mi caso es Ahorita te ematen du aukera. Sartu bat, nire uste zuen zertna, Teams, personalizar baino den, nahikoa dira Teams, sartzeko aukera ere. Eta hor graztu dira, rollo hasi. Hemen daudezaket a diferentes canales beitu, beste bi kanalo. Bai, a ver, Eta nirea propio zein da, honik zein maz da guztia. esto hacen, sabe, común que desde el mismo sentido. Entonces, en cada comunidad, yo creo que incluso hay gente de tela, canales de opinión que sube,
Bueno, opzioa, aktividad trabajazio. Infoga, baina, bai, berez hori euki bat betzu. Bai. Hori ikusi ezte lo de la administradora, ez nola kasuten itziarrekin eta hori sortuta. No, segurazki egin dula, ez kompromisatu diteko, ni idea. Vale, batik zen, hori, oza, ez daude, beraiera betxu nola konpartitu artxiboak, ez dakit hori zuek badakizu nola txat batez dibidez, artxiboak eta nola konpartitu. Nik nahiko nuke jakin ere, ez dakit hola da, nik ulertzen dut kanal baten gaude 6 pertsona. Baina gero, txaten adibidez, irun arten dokumentu baten inguru lanketan baldin bagaude, arroba jartzea. Eta egiten arroba jarri? Bai, eta orduan arroba jartzeetenen bakarrik ikusiko dute arroba jartzen ditudan horiek. Ez, oza, zu bali zaude arroba zertarako, zu bali mazade kanal baten neki, eta behakin adibidez, oza, kanal hortan jartzen zu guztia, bilak posibio ikusi. Arroba zergatik handa, nik bali badakat, imagatu, bilera baten nago, eta deskonektatu ditut notifikazioak edo jarri dieten no molestar, ez distraitzeko. Baina dakazu gauzat oso garrantzitsua ikusi dena bai o bai. Zuk arroba bat jartzen baiazu, nahi mezua iritsi mozait. Zaitik, como doble notifikazio. Baina berak posibio da ikusi. Zazkenan kanalan barruan. Ez dakite ulertu. Zaten da, WhatsAppen berdina gertatzen da. Eta gero, nik horrei erantzute jotenen, porque nahi egiten dit mezioa, nik erantzuten dut horrei. Gehatza erorita elkarrizketa baten barruan, ez orokor batean. Hori da. Me traigo un lío. Hori da, bai, creas como un hilo dentro del mensaje de WhatsApp. O sea, dira como, a ver, si habilegiz ni hemen erantzuten. Baina, bueno, hori ondo dago, porque, claro, imaginatu, chat baten, balimago de 5 pertsona, eta zutani, gai baten ingura izteten nahi balimagea, zuzenia, sartumatzen mezortan, se crea una conversación dentro del mensaje. Sentzazio bidauke, baina posible zutan botikan baita, chateatzen mazera mezutikan, ja posible zutxat normalen idatzi, Baina, Gaiatik proba egiten dut ditu. ibili bertzen intensibo gauza bat, abeste Ilusioa da ez muriatzen izan, porque gero ez da muriatzen. Como? Bai. Vale, adibidez, baina jatzen dut, baina denek zu, Ikusidanak, Ikusidanak dama. Baina, elkarrizketa subieron artean. eta arroba hori da orduan, zuri zuzenean kontua. No te hagas de loca. Hori da. O sea, ni bidalitzen, claro, si yo como no sé si puedo contestarme a mí misma. O habla con él después. Orduan, nahi bali madezu, honen inguruan, elkarrizketa edukimezu honen inguruan, a ver, posible zutenean, kontestau txaten normal, ¿vale? O, igual beste pertsonai ez zabe interesatzen, oza, itxiko zezkio bestua, baina igual zabe interesatzen de lo que estás hablando. Por lo que sea, o potencia y puntitora, respuesta. Luego ya te dice sobre qué estoy respondiendo. Da, mezu hontan sortunak beste konbertsazio bat. Baina, txat berean. Jo beste pertsona guzti ikusi, Ba, hori menon, jakin. Osea, hori importantia da. Hori importantia da. Arrobana da... Arroba erotzen digo, oigo, adiós. Arrobana para hacer, en plan, énfasis de lee este mensaje, porque askotan... señor, pone, askotan, osea, beti jartzen WhatsAppa, porque oso antzeko, WhatsAppen askotan hartzen, zaudain beste taletan iktaldek ez dut irakurtzen. Osea, gauza hola da. Baina, imaginau, 20 pertsona gaude talde baten, eta norretek mezu da bilatzen du, eta pertsona nahi du nik mezu hori irakurtzia. Nei iritsiko zait notifikazio berezi bat, oie, te han mencionado, lee este mensaje. Baina denak posible dute irakurri, ni jartzen maet, arroba ainoa, irakurri hau. Nei iritsiko zait mezu bat, naiz da eukien baina denak Baina pentsatzen hori bat. Osea, ni pentsatzen hori akatz bat. es hacer énfasis. Vale. Bai. Baina, la loca y contéstame. Hori da. Poner ese pequeño eta ni pentsatzen hon, Bai, no, es como, ama irakurri hau. Talde honetan daude 20 pertsona, y yo siempre escribo y nadie me hace ni caso, ¿vale? Porque tienen bloqueada. Porque me tienen bloqueada. Orduan jarte,
mesede@ainoa. Digo ahí esto, como no tengo ningún miembro no me va a dejar, baina, pues, añadiría aquí... Acaso no voy a comentar. Ainoa, irakurri, no sé qué. Nik bilatzen dut, guztiak posible dut ikusi nire mezua, baina zuri notifikazio berezia ditxko dut zuri bakarrik. Nerea terrekzionado. Baina, denak oso dira. Bai, tiratzen ikusten, asaltzala, digo, ostra, manera, arroba, oza, gero jarrikatzen zuen izena, desberdiko ladiko, oza, zaren, ez? Claro, ikusi. Eta nukura dakit, ze izenak indaren igota. Txaten agertuzazkizu. Ni nahi ba, arroba. Alare, imagina hori, muso, bali mazate, ainoa jarriete, imagina, hiru ainoa daude, ainoa jartzeko agertezkizu listatu baten, jarri bezala, ez? Ainoa, eta agertezkizu, ainoa nahi mentzionatu. Hau edo hau. Eta nik egia, no hay que abusar de los arrobas, porque azkenean arroba da benetan mezuak irakurtzeko. Askotan. Hori zenekin. Egin arroba ama. Pues arroba ama da, Eta pentsatzen hona jakeri esan dut, pentsatzen hona katxa bazala. Arroba ama. Ez, baina igual da, talmenzare zela, txokolako, bai, mazorrutako dago mazkaria. Denekan dut irakurritzen dut mazkaria, no, hamak irantzun dago. Eta berari gizten zaio... Pero bueno, mención historia, bai, igual ele familiarik bat eta zestek irakurtzen eta batzutan ere zemek arroba ama, hori da askotan saletan, izeitea de muchos cosas que no te interesan, baina hori da zuk irakurtzia. Nik ontsin jo proba WhatsAppean talde badako hemen, eta Josuri jarri diot arroba bere hitzea notifikazio berezirik iritsi. Normal da bezala. WhatsApp WhatsApp normal ez da, silencias eta lo que sea, bat, improba, mencionatzen badi, te va a llegar. Arroba bat. Si tú le silencias a una persona y te menciona con una arroba, aún así te va a llegar. Ah, sí. Bai, o sea, te llega con una... Baina, importantia, jakin ezazuen, denak posudera irakurri, bale? Osea, askotan... Eta emailana lehen komendatu. Silenciar las menciones de arroba todos, badauka. Ahora da esa opción en WhatsApp. Josune Tellería te ha mencionado. Pues mira, ahora el WhatsApp está puesto esa opción. Para la gente pesada. Bai, ez baina jo ondo da, incluso nik askotan guaira dezakaten no molestar, ez? Osa nire ez daizkin iristen notifikazio, baina zerbait garrantzitsua bali bada olanian, nahi jartzen batea arroba nerean nahi iritsingo zait. Bestela ez. Baina nahiz eta jarri arroba nerea kurri, aldeko guztia itxau zait hori. Akin ez da zuen. Horta, arroba da, bestela, ez ez zuen mezu bat diazen zuten bakoitzean arroba jarri. Gaztanian da esponetxo que te van a leer. Ikusiko dut, zean etxau del tipo. Eso está visto de matar. Vale, va, Zainurotza bezala. La moira. Da, gero hori nazionako batzeko argaztik edo, bueno, pues haciendo su tema, me he comentado luego aquí en más, ¿vale? Hemen argazkiak igoteko, me cargar desde ese dispositivo, ¿vale? Cualquiera, como suerte, erabiltzen gobela, ¿vale? Incluso limpiatzen bade, guandatzen dakate Word bat, eta sartzen maiz dunean Word egendikan, zuten emango dit guandatzeko Wordera, eta dena geratuko da Vale, zantzarik, zuten? Nik gauzatxo bat, bai. Gudauken karteta batzu konpartituta, eta zer merezi daukena asertu. Escritorio bitartez egitea un acceso directo a esas compartidas, nunca.
Pero deben línea siempre. Escritorio evitar. Bai, porque azkenean, si yo, nik sortzen bade un acceso directo a escritorio, bai te lleva directamente a internet, baina ya te está condicionando a que entres desde tu escritorio. Beste dispositibo bat ikin bali mazaude, acceso directo galditzen. Ez baina gu, beti, principios, ordenagailukin. Bai, lehen ikustaikoa komentatzen, ikusten den garrantzuna beti askotan txipa aldatzia, porque askotan juten gehan, beren zain, nik askotan baita, eskritoria juten da horretzen acceso directo, hemen ikorregaia galikot, askotan karragoa da, sin tener que estar conectándome a internet. Zer gertatzen da, nik balik dut eman dena gorde, eta nik bilarra esplika mali banago, lo que sea, claro, niarrak ez nesu. Nik dut garantzea txipo jalatzea, dena internet egitea, dena OneDrive izala gordetzia. Incluso askotan baita, nahi gabe nik igual, imaginau, dakar Word bat OneDrive-en, eta iket deskargatu, izalakit, eskura eukitzeko, deskargatzen duten momentuak, Word hori, eta gordetzen den ordenagailuan, horren aldaketa guztiak ez die gordeko. Baina esaten duzu, eskritorio, deskargatzea, nik esaten dut. Bai, eso directo gordetzia. O sea, en vez de entrar a mis archivos siempre desde el Chrome o desde... O sea, sartzea desde vista, vamos a decir. Bai, eso, alguna cosa. Bai. Baina importantia lo de... Bai, kontzena dutza si descargas o no. Bai. A ver, eta beti bai mazaude horrekin, ni gero bai gomendatze, aplikazio beti esprokitza bai mobilia, edo zein kontsulta egiteko, baina zaite beti gule egon taula, igual ez dute bera, baina lehen komentatu duna, direktu aldi bat, ondo nuna, txean zaude, edo zeitu esateko, porque es acceso directo seguran duen. Bai, ez duki, ordenagailu erabiliko bada ez du beti lan egiteko, perfecto, baino, se te guarda el ordenador. Gero, mobiletik sartzeko edo beste ordenagailutik sartzeko, ya es acceso directo, que es entrar baina gero baita hori importantia, osea, deskargatzen dugun momentuan zerbait, OneDrive-etik eta editatzen badugu gure ordenagailutik, aldaketa hori ez die gordeko. Vale? Osea, hori importantia, porque hor ja zaude gordetzen zure ordenagailuan. Gero bai, eta de hecho ez da komeni, porque gero esan dut, vale, pues berriro igokot OneDrive-a ja, baina eskor dikatzen mozezkizu artxibuak. Beti hobeto lanitia, OneDrive-en, egia da, imagino, bat zaude egazkinen, tantakaztu internetan. Vale, pues eskargatzen duzu, bero hori, baina, egia uste pixka salbu espen modu. Bestela, saiatu inoiz ez deskargatzen eta ordenagailura ematen. Vale? Bintzat, aldaketak ez diko, bai, presentazio hau, bai deskargatzen, porque, wifi-a zan badago lo que sea, baina, bueno, ez dut egin aldaketarik. Presentazio hortan. Vale? Vale, gu bat ez egiten du, porque online sortutzen en Excela eta burraz diren. Diferente. Claro, los que la documentación compartida Word hori desegu igual erresagoa dezen itxura, vamos a decir. Bai, saien azkenean, pakin ez da zuen, existez bat zuen ordenagailuan, claro, bestak ez ikusi. Ez ez baina esaten deskargatzen, nik esaten dut? OneDrive daude instalatuta sobremesan, orduan. Bai. Baina horrela zitaizu, Ez. Hau daukagu OneDrive-a instalatuta aplikazioa. Especial. Baina ez dago PC, pero es que esto no es la nube de internet. Baina hau dago sincronizatzen. Orduan, hemen dago karpeta hau, adibidez, nidoka konpartita hau dena Josunekin, uste dela Rocío esaten da bilena, gu daukagulako OneDrive instalatuta. Eta hori dago gure zeakin. Orduan, honi ematen diogu mantener siempre, hau berde, mantener siempre en este dispositivo eta hau du sincronizauta gune. Orduan, eman baldaketa OneDrive-etik ikusten dira.
Berdina, baikasula ez da lauta. Baina zure etxean ez badezu instalatzen, ezin detzen. Esaten dut laneko... Baina hori gero beste duzen PC-etan berdin egin baduzu, ez daukazula etxekoa edo profilenetik, obligenetik. Ez esaten dut abertzen nobe, porque nahi batzutan pasó izan zait, que algún archivo, igual es un Word de hace 10 años, y no se te autoguarda. Bai, nire pasatu zitzaidan hori. Eta hori batzutan gorde y te dice al día siguiente y no están guardados. Pero no sé si es porque estaba en línea, si porque estaba en el escritorio, ahí tengo un poco dudas antes. Osea, PC-tikan, duke dakagu, konektatuta PC-tikan, nahi behar dutean aurrekoan, no tenía puesto opción autoguardado. Orduan nahi izan, eta manual joan nion, gordetzea, baina eske, nire lankide dice, no me importancia configuración meter autoguardado para que... Ya, lo que pasa es que archivo batzuk oso zara badie, aunque tú le des autoguardado, pero como que se desactiva autoguardado, batzutan yo le daba a guardar y se lo estaba guardando en otro sitio. Se hau ja industria PC zeako bat. Hori, internet hori eta gertatzen, porque zenean, segunduan, baina PC-ekin baina koste konektatuta hor kontuzten behar da. Archibazarekin, bai. Baina, guri ere Excel-ak igual interesantzen gugu askota. Claro, igual di están... Bai, diferente bien, de fórmula cada bien, igual baina, nire ustez, bai ikustara gaztelan PC-akin, si tenéis el check behar de ondo guardado, ez da. Baina, tener manera de sacar, o sea, tener en cuenta guardar uno, o sea, tienes que ir eligiendo la carpeta. Para guardar como para crear un nuevo documento, O sea, ya no es tu corte, es sin autoguardar. Documento de su dagoena, nada más su guardar, porque ya fíjate, o sea, documento ya mucho que va a tener tu gordeta. Eso ya es cuando sobre guardar. Si yo le digo a guardar cómo, estoy guardando como un nuevo documento. Igual mismo nombre, porque voy a hablar de PC, ¿sabes? Es que bastante echate su oriteco como para que se convierta en extensión nueva, vamos a decir, como otro dice, vais a andar suelta, que van a hacer este vergazo, va a salir como el anterior a tus modificaciones. Baina, nahi baina ez da Excel bakarra cambio guztekin, da guardar. Guardar como da, txetelin berri batez, Excel berri bat bezaz. Ya da, a nivel ordenador, ya más que. Bueno, OneDrive berdina, OneDrive, bueno, guardar como puedes cambiar. Ya no sé, Y usted que se me estaba guardando en la misma carpeta que yo creía que estaba trabajando, se me estaba guardando porque hacía como guardar todo. Bai, fijatu, Osa, guardar como gainako berrio bada, porque sabes, usted da originala. Porque ya duplicatuta. Nik hori egiten dut, imaginatu, nago egiten lan bat Excel baten gainean, baina egin modifikazioa nahi zenaretzako bat. Informatikoa guardar como beste Excel berria soseko Excel hortikan atera da. Baina ez bali baden nahi duplikazioa beti guardar. Pasa que no la decían por peor que una cosa que la importancia porque askotan igual mila gauzeta, ez dut esaten gordetzea, gazteak bateria gaztuna gaitu, eta gero, desenartu dira. Margo datu guardado, si se te olvida, baina hori bai ikusi behar duzuten ikuste, porque ya depende, bai ikusi behar zuzuten da, porque nahi eta Juan Kuterraizeko dokumentuak izan, ez da OneDrive como tal. Hori ez dakidak azte informazioa konpara. Porque justo ez hori ja PC-eko zen. Seguri berdina. Bai, espera,
Gu de hecho baita, nik posten ekstra bat egiteko internetez edo PCs-kak, ni beti nahiago internetez. Internetez badakit, gordeko dela tal cual. Askotan PC esatet, ni igualan ikusten ez, nire lankidea gero ikusiko duten kanbioa, eta gero ez gordetzen, eta... Nahi me da más sensibilidad. Baina, bueno, hori baita, bakuitza. Berez ondo bali madak ez konektatu eta bar, autoguardado, eta guardar como, hori bakarrekan, dokumentu berri ez dela sortu. Incluso también se le das exportar, baita beste dokumentu. Beti guardar. Guardar, autoguardar. Vale, Teamseko zalantza gehiago? Edo argi doa? No. Vale, a ver, beste aplikazio bat nola ikusne zuten edo zerbaitillo. Egukegia da, geneka preparuta OneDrive, batez ere horiek dira los más comunes, eta que nahi zuen ikusiten. Zabartzak. Demora da. Edo nahi zen, baita karri dutarik ezak egiteko, nahi da ez dute. Zakit, Hemen, lehen komentatu duguna, nola ordenatzen za, ez da hola izaten edo numero da? Aldatu egin dut eta keba. Espazioak eta hori fijatu zea? Bai.
Zabatu, edo gainetik, Ya, eso decía. Excel eta guzti hau kontrolatzen zuten hor. Bueno, controla. Zerbait gehiago ez ikusi. Mendicano me puedo controlar. Bueno. Pues esa no es la respuesta, no podemos salir con un bueno de nada. Nerea, Teknika insectores de Bai. Baina galdetzen SharePoint eta OneDrive-en desberdintasuna. Porque el OneDrive se comparte mediante SharePoint, ¿ez? Bai, desberdintasuna. Desberdintasuna. Osa, eske berez, helburua berdina da, fitxategia konpartitzea. Osa, nik uste dela, que es lo que no, más o menos. O sea, todo se va a guardar en Adibidez, o sea, yo crear una carpeta en OneDrive es lo mismo que si la creo en el SharePoint. Bai, lo tienes que aplicar en el ikusten. Vale, si me decía que tienes carpetas en tu SharePoint, pero es lo mismo que si hubiera creado en OneDrive. Osa, nik uste begarrizkoa ez unardi guztia danak berdinikia, osea. Eta berdinetan, pixkaliztaren atzera meko dugu jo OneDrive, SharePoint, zer da rexagoa, SharePoint. Dugu, dokumentu final, partekatu ikusi itzaren denak, ez? Baina hori OneDrive nahi, porque... Bai, porque tu corazón pues esto que carpeta azkenean hori berdina da, osa, hemen ez ikusten importantia da, esatea bai, nola ingotzeko. Koordinatuak egoteko eta pixkat ikusten. Bai, bere Un documento tuyo de OneDrive, arriba pone My SharePoint. Bai, es que, al de la baina ikusten bai dara bizitxoa, kasu honetan dakazte zati txiki bat, berak esan dela. Posera hori OneDrive-tik anerik, bai. Ja, jakiteko ez, zer batean erabiltzen. Helburua berdin. Helburua berdin. Azkenean da, besteak konpartitzeko eta dena beteko.
baina, bai. Eta gero, berezan aplikazioak, nik bainen, gomentzen da, trasteatzea baita aplikazio guztiekin, porque, gauzak, illa, desainea, gauzak diseinatzeko, gero, kalendario, bai, desmentasunak Teamsetikan, bueno, Teamsetikan, aparte calendario, pues tienes el chat, y el calendario lo vas a compartir con Tenían gero dana, baina, bueno, hori baita ondo dago, dena dago lotuta, eta edozer gauza, edozein utopitetan sartuta, informazioa super divertidatzen da. De hecho, kalendario hemen agartzen dana, zuen batzea, este kalendario. Eta hau sorta, prueba hau, loturena, sortuet Teamsetik. Berez, hemen dena, dena email berak inokitzea. Porque nila bari badakat, Outlooka email bat diokin. Eta Teamsabez, email batekin, horria bai guztia diferentia izan. Baina, berez, email horria izan badugu daneako, ni de hecho, yo no he iniciado sesión en todas las aplicaciones. Nik he iniciado en Edge. Eta gero ja, Edge-etikan, ja sartu dik aplikazio bakoitzean. Ni sartzen banaita ikastu email, no tengo que volver a iniciar sesión. Directamente ya, sartzen dit, hau gai dago, igual para crearnos la música. Ya gozaba Hau da, cuaderno digital. Ni askotan esan dit, nire bulego oso más analógicos. Nik askotan, lehen esan dakoa, kalian nago da, okurritu zait hau da. Sartzen egiten OneNote, apuntatzen ideia bat, lo que sea, eta bengatzen zizkizu. Kasarotako da. Hori da, hori guai da, baita. Eta, bordak ez dela, baina, ideia lauza guartuta, dasmatzeko, eta hau bai da, ez dute pixka trasteatu. Horregatik hasi ditzuet, ikusten duten bestiak, nahiko zaituzten, badago aplikazioen bat, ez dute ikusi edo tal, edo, zateko, beharretara. Hau bai da, OneNote. Da, gero, zaborko informazioa. Por sería ellos una boda tipo Fox, lotuta Eres sordo que te da un pago, así que no hay dudas. Nadie. Venga, hay que dar de nuevo, vale, a ver de nada. No sé si es verdad. Examen. Potser que entonces tiene nada, esa es sorpresa. He visto tales códigos. No duplicaba, no sé. A ver. Vale, he visto, bueno, pues traigo un montón de atletas. A ver, vamos a ver que controlación existe, Vale, adibidez. Utemazte OneDrive-era sortu dokumentu bat partekatu lankideekin, baina eman edizio baimena. Que soy interesante. Vale, igual que ni idea saiakera bat.
Nago puntu hori, baina hemen algo dago, porque zuek sortzen zuten dokumentu bat, claro, askotan, hainbeste pertsona dokumentu horretan sartzea, zer ez dut, nik ez dut jendia horri zedeotia nahi, orduan zu posibles eman acceso limitado. Esatea, que tengan previsualización, baina no edición. Orduan, hoy no la gango duten, a ver. A ver, lehenengoak itetunak esplikatzeko. Edición bakarrik? Edición, Bai. Puede editar, ¿ves? Vamos por lo fácil. ¿Me he explicado? ¿Quién se atreve? Bien, vale. Compartir eta erresa, non ematen joten permiso editatzen lógico, hori da zekizan. Era hori. Carrera. Solo visualizar. Aukera. Por trampa. Puedes solo revisar. Puedes revisar. Bai, igual daukazu que... Venga, zein da tradizioa hona etortzea erakusteko? Zuen gara. Baina ez da behar rezutea, ez? Osea, No, esplikatzea. Bandraitzen, crear, ematen duzu horri, adibidez, eta gero, osortzen duzu dokumentua, idazten duzu, compartir, eta hemen arkatzea, konotatzen duzu zein nahi duzu, agregar un nombre edo, osatzen zu correoa, edo zeini, eta arkatzea ematen badezu, pues puede editar, puede revisar, puede ver, eta ya está, Bai, hau egia da, askotan, bai, dokumentu bat, egiten eta esan ditokau, eta solo puede... Vale, arkatzan. Ez uneri norbaitu diatu bat. Nik egatu bizitza. Zerbait amatzen ari. Zerbait Zuk aldatzen badezu, bai, aunque tenga de visualizar, dena agertzen zaila, aldaketa guztia. Baina, Gero, pentsatzen dokumentuan eta aldaketak ikusten die. Hori, control de cambios, Bai, si luego vas a la historia, se puede ver quién ha editado y todo. Vale, venga, altera da bidea. Antolatu bilera bat, baina Outlook-en bitartez. Bilera bat, lehen egin duguna bezala Teams-en, baina oraingoan Outlook bitartez. Nola egin duten. La bilera presentua Berdin. Nahi, esencial. Eta zenbat gonbidatu jendea. Bai, baina hau du bitartez, A ver, Hemen hau dugu. hori da? Kalendario. Hori da? Eta hemen, Froga, incluso posible da zutzako bakarrikan ezan, Osea, ez duzatzen... Taberne bazten froga, ea, gortutako hori Teamsen ere ikusten den. Porque a ver, zein hausatzen da, esikatzea, beste pertsona bat.
A ver, hemendikan, nordikan. Nioez? Lortu ez dute denak, ikia. Erresa. Nork esplikatzen du, a ver. A ver, perfecto. Para no sé qué. A ver. Manera iritsi zaite. Bai, ez, olakokin ditute, baina bere denbora behar dut, guztia, nik guztia nahi zago. Hostia, tira, beste da desberdinen. Pantalla horra behar Vale, calendario. Eskola pulsatu arte. Bueno, ese gaur bertan, soñatu Aizu. Tik-tik. Fuerte man. Venga. Sin más, no es así de... Vale, eta hemen nahi bali badet bazkari hau astero ukitzia. Ay. Sin tener que estar todas las semanas creando un nuevo bazkari. No hay inconvenientes. Repetir. Vale, ¿ves? ¿No? Repetir. Esto, Anda en este caso, ¿vales? A todos los lunes. pero no me callo, Vale. Vale. Gero bere, ondo da, hau da, hemen jartzen 15 minutos antes, hau da, cuando quieres que Outlook te notifique que tienes este evento. Hau ondo da, porque igual askotan dutza de beste gauza egiten, y así te llegan a notificación. Oye, en media hora tienes el taque. Veremos, ya se Vale, ya eso sube tú, ¿eh? Vale. A ver, no, la Italia. Vale, voy a ir. Bueno, es que es nuestro gobierno porque es súper bella, baino. Olida. Ya no lo gobierno, pues porque Jartze, hor, eta orduan agendatik utentzeak gehitzen, nahi dituzunak. Vale, en agregar miembros, ¿no? Bai, gorra. Hemen adibidez, hau jasunto dago nola, ¿cómo te agregas? Eudan ere, izango. Vamos a intentar, hori da. Vale, eta... Bakarrikan kontaktua da, jaki, saia, así que, bueno, emango genuke, bestela hor, idazten Gehiko, zaitezke bideoa zatizu, hori enbigatzen. Vale. Hau argi, ez da, gero hemen sortzen dugun guztia, juten margar Teamsera baita, Teamsera horreko zegu baita evento. Oso ondo? Perfecto, ya está. Joder, bazkari pilo bat, zertzen, Hola, Ba, hori ez daiko ostatzen. Vamos a ver. Ingo batzen azken alketa, bale? Ja, hau Teamsen eta gozan. Ingo dugu sortu, bilera bat Teamsen, bale? Sartuko gea bilera hortan, eta ingo dugu konpartitu pantalla. Beste pertsonak. Hoi bai, bale. Tengo, dituet pare bat minutu da, gero beste pertsona taldeak dira. Horren imadezela, sortu. Bilera, konbida lector baiz, gero bileran sartu, eta konparitu zuen pantalla. Vale? Presentazioa da egiteko, edo aurkezpen bat, o lo que sea. Teamsen, sortu behar dute.
Eta norkin behar du danei gonbidatu. Osea, zuk sortu behar duzu, bilera bat, gonbidatu norbaiti, eta gero, sartu bilera hortan, eta partekan zure pantalla. Imagina hoia izatela bilera, online zaudetela, eta konpartitu behar duzu pantalla. Aurreko niten horrela, horri harrik. Ai, ama. Eta gainean, Eta puntekin, eta gero, beste norki ikusita probauko ez nun hasi nahi mezken karpetxapio bat irekita bilatzen. Ez, hau, no nos pone la porque deben compartirteko momento, nik beti recomendatzen compartir pestaña o ventanas, en vez de toda la pantalla, porque bestela se ven ahí muchas cosas, cualquier mensaje que llega, beti pestañas o ventanas, inoiz ez pantalla completa. Lehenengo maratu sortu bat hori da. Ja, hau da. Dale, irse. Hori. No, está compartiendo Colegas, son meses. Santi Marta, unirse ahora. Claro, si no lo buscaba a las 4 no. Vale. Eta ahí compartes tu pantalla. Vale. No la inverso. Eta hemen hau komentatzen. Problema casi tienes, aunque era de pues le das a ya, además ya con varios planes aunque son toda la pantalla hasta todo su tema y chicos de las notificaciones día gomendagarria beti o ventana o pestaña de Chrome o hori importantea más que nada bai bazaudete kanpoko enpresa batean nola claro, y esto hace todavía email para confidenciala tu pasako o lo que sea, claro, si compartes toda la pantalla de la web. Vale, orduan beti, importante, pestaña o ventana. Ventana da gehiago, barnakaztu Word bat, o lo que sea. Zein ausartzen da? Aber hortikan? Ausartzen zeate, eskipatzea, nola egin? Zuai, Ya acabo de tomar problemas. A ver. Vale, a ver. Pero la piel ya bien. Vale, ya está. Hay un momento. Vale, venga, de ya. Hau da, komentatzen nintzen, hemen,
Vale, porque es con Zoom. Bueno, hemen galdetzeko, ¿qué quieres compartir? Una pestaña, una ventana, beti pestaña o ventana, ¿vale? Inoiz ez pantalla. Bestela, compartir de ventana ikusiko beste, ¿vale? Ez dutziko, porque hemen Ya, vale. Eta relacionado, Teams Microsoft quiere administrar ventanas en todas las pantallas. Hori permitir jarri las A ver. Santifikazio bezala. Dando conectar. No. Zer? Bai. Pues, sí, esa altura de industria de los días de WhatsApp porque el COVID son. Vale, porque tengo un calendario de Space and Kids. Así es. Vamos a ver, una cosilla. Vale, hola, porque hau importantea, bale, baten badiogu konpartzeko pestaña bati, gero, pestaña zelatzen badea, importantea da, esatea, compartir ahora esta pestaña, porque bestela, oainikan daude la pestaña anterior. ¿Vale? Se me típico, pues viene claro, me baño. A mí es otra día. Más, las cubro, vale. Ya te he respondido, ¿no? ¿Eh? Ah, no. Ah, vale. De hecho, si vas a actividades, agertuko zaizu hor, hartu hartzen, como no. Email bat zaizu igual. Vale, Hau du berik. Ahora, no tiene nombre, eso no es lo tampoco. Ah, pero no tienes que no sé lo que ando. Los puedes quedar Eso la montaña. ahora. Claro, ¿No hay revés? No se me salió. Yo veo solo. Tú me dices también, María. Vale. Paso de. Yo solo veo por decisión. Ah, ya te. Ah, claro, es que daukazu jarrita, agostita. Ya está. Es que mira, se me ya podemos. Baina hemen para bonito, Ya, vale. y ya está. Vale. pero eso es más Horrepatu jozu. Nuestras compartir a realidad. Pero dale, compartir. Ah, pero. Izena jarri behar duzu. Ah, Nerea. Bai. Vale. Pero ya igual que es cuesta. Por ahí ya otra vez ilusiona. ¿Quieres subir? Sí. Subir la compartir. Bueno, te tiene que agurtzan bera da. Te tiene que dar. Ni agustan naiz, ni Maia jarri behar non. Bera da Maia. Ni jarri behar non. Ah, vale. Ya está. Ah, vale, hori zen askatzen denen egia da, Gero izana, bai. Bai, ahora sí, ahora sí. Vale, espera, que tengo Y entonces para subir, porque tiene solo personal. Ve los Saixo. Vale, compañera izena persona zuarteko. Vale, ahora esan bezu, que mejor siempre Hori da, imagina nahi dula talendari goiko. Esan un talendari goiko para, está compartido, pero gainan ere
Baina hori gero. No intentemos A ver, ahora es momento, a ver, ustedes comparten con Más terceras, mañana. esta que estoy. Igual, un poco, no vais a claro, me diga la idea es que no es, y por ejemplo, la compañía de en pantalla, vale, les dado, yo qué sé. Esto no es una que me da hori etxarrita. Dela igual partir esa ventana o tal, y entras en alguna otra y la abres un PDF que está en esa web y la persona no lo ve. Claro, porque es de su lado, como tú que son Dios tú, comparten esta España. Que va de tu lado, Te pasa que eso de ver, compartir esta, igual no era por Teams, igual era por Zoom, igual es. baita fume berdiñada, eta Es que igual está. Normalean, claro, antzeko ikuna, igual beste izan batekin, baina danak antzeko bien. Vale, orduan, denak ikasi dugu, ez? Nola konpartitu pantalla. Bai, berea. Claro, ni beten arrazoa baki, lehen esan diazu, por el aventador. Eta adibidez, okei, aceptar ematen bade, diren kalendariotik hobeto da, hortikan sartu. Horren dizu eman arazturik, ez? Navegadore kan. Osa, berez berdina. Osa, aplikazio azken eskia... Bidaltzen, e-mail bat, izan ez. Dari, sartzen man izortikan, ponen birzen. Bai. Ezin behar. Ez, a ber, egin froga bat, normaitik bilatzeko zuri ze konvokatoria bat. Trabajatzeko unirse como propietario eta unirse como colaborador o lo que zerbait. Ez ari maizutu sortu, pues bigarren diratzen batzen. Ja, claro. Adibidez, ez da txorrek egon dut. Inoetzen dia bilin zuzera dut. Da diferentzia daiken. Nei beti, osa, emaila izinten bakoitzean bilera, ataratzen dit, desea conectarse desde la aplicación de Microsoft Teams o desea continuar desde el navegador. Bueno, si la aplicación te da problemas, gomendagarria da desde el navegador. Baina, ahí orain sartu bilera da zuri gabe. Ya zituztea, cosas askotan da reiniziar y ya está la solución. Baina behin gehiagotan, es como super ridículo, momento, no sé qué, bajo presión de la hora. Vale, pues nik uste ez dakit, momentu galderak, dudak, zalantzak, amaitu baino lehen. Habla de la siempre. ¿Ez? Vale. Hala ere, bidaliko dizuegu dana. Lehenengo egitatuko dugu bideo guzti dago. Dana egitatuko, baina, bueno, presentatzea bidaliko dizuet, nire emaila baita, edozen zalantza badezue, mamasa dut, dugu ikusi, egitez. Gain bai, eskatuko dizue, a ver, posible ez duten, formulario bete, porque guri asko laguntzen dugu formularioak, bale, dia 2 minutu. Orduan, sandwich bat, hartuko ez QR bat, eta guztan. Eta horrekin, dituto. A ver, Vale, a ver, antes de QR hau mobilakin, bestela bidaliko zuet ez dut. Bai. Ondo. Se askotan ez polita,
Gerturatu bat da, Igual pixko bai. Lau galderatxo di, besterik ez. Delatzeko estudiantzute, informazatu behar da, egiten bitartu bidari. Bai, tu makini bakai nahi txiki bokan. Jarri hartzea sustena. Bai, dale, besto. Las que tienes AF bloqueado. Norbait sortu behar bada esteka bialtzez, dartez, esteka bialtzeko, eta gero posible ditzeko. Mobilatzek ez bakartik. a un hogar. ¿Sabes si vivió? Vale. Bai, esteka bialtzez. Estela iniak da, ikusi bai izan. Bestelanik hemen enviar otra respuesta sartu daiteke ez. Bai, si quieres mandar dos respuestas. Bueno, bestela, berak bidatzeko, bai. Lo único zure emaila ez dialik. Es que le pone que tiene deshabilitado, sí. ¿Listo es?